Agurtardi pilotazaleok, Elgetako udal pilotalekutik. Gaur hemen izango da Udara CaixaBank udako ados pilotaren lehen lehiaketaren Ligaxa faseko azken partida finalaren aurrekoa. Eta hemen bi partidako jaialdia izango dugu. Lehen da bizikoan Magi Barrokal eta Amaia Arrasti hariko dira Natale Aranbururen eta Ane Mendibururen ordez jokatuko duen Olatz Ruiz de Larramendiren aurka. Eta bigarren partidan berriz finalerako sailkatuta dauden Ainhoa Ruiz de Infantek eta Leire Galeanok jokatuko dute. Leire Oskozen eta Oiana Orbegozoren aurka. Leire Oskozen diogu, baina behar bada izan liteke aldaketatxo bat kartelean. Ane Mendiburu eta Leire Oskoz asteburu honetan Madrilen izan dira. Madrilgo fronbol irekian eta bidean omen da Elgetarko bidean omen da Leire, beraz iristeko aukerarik izango ezpalu. Andre Aldaregi oraintxe sartu da aldageletara bigarren partida hori jokatzeko preste egon dadin. Finala erabakita dago, nola nahi ere ikusezagun sailkapena naiz eta horren beharrik ez den izango. Sailkapen buru lau partida jokatu eta guztiak irabazita orain arte bat ere porrotik gabe ditugu Ainhoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano. 5 partida jokatu eta bat galduta. Jera Iturriaga eta Maite Ruiz de Larramendi mugika dira bigarren, eta beraz horiek jokatuko dute datorren ostira larratsaldeko finala. Hirugarren Barrokal eta Arrastia, lautik hirurekin jar daitezkenak gaurkoan. Lautik bi dituzte baita Aranburuk eta Mendiburuk ere. Hirugarren puntua bilatuko du beraz gaur lehen partida honetan 22 tanto egiten duen bikoteak. Eta 5. postuan lautik birekin baita Leire Oskoz eta Oiana Orbegozo ere. Eta azken postuan aukerari gabe, aurrerako aukerari gabe gainerako bikoteak bezala. 5 partida jokatu eta bat ere irabazi gabe, Andrea Aldaregia eta Naro Agirre. Baina Andrea eta Oiana lesio batetik etorri dira eta poztekoa da. Txapelketa guztian eman duten maila eta horrekin geratu beharko dugu. Hemendik aurrera Udara CaixaBank lehiaketaz gain plazaz plaza ere bada, finala zehaztuta dago. Dona Mariarako ere, hemendik bi astere izango da Dona Mariako final hori, eta ondotik neguan ere etorriko zaigu binakako txapelketa luzea, eta ordurako Andrea eta Oiana puntuan eta erabat prest ikusten ditugun euren lehengo maila eman asmotan, goreneko mailan eta gaurko jaialdia ederra. Batzuentzat aukerarik ez aurrerako, lehen partida honetako bi bikoteentzat eta bigarreneko beste hirugarrenarentzat ere, eta Ainhoa Ruiz de Infantek eta Leire Galeano gaur sentsazio onak bildu eta maila ona eman da txapelketa amaitzeko aukera datorren Barikurako finalaren aurretik, eta egun polita izango dugu gaurkoa. Zeren okerrik ez dela behintzat, jaialdiak polita dirudi eta Jera Iturriaga datorren asteko finalistetako bat izango dugu hemen aldamenean iritzi emaile lanetan. Jera bigarren urtez jarraian txapelketa honekin heldu da aurten ados pilota Elgetara, eta jaialdi oso polita, pena lehia aldetik ezer erabakiko ez duela, baina nola nahi ere pilotazaleak erantzun du eta gaur giro bikaina izango dugula uste dugu. Alaxe da ez, egia da emozio aldetik ez, txapelketari behide final hori erabakita egotek beti emozio pixkoak kentzen diola, baina azkenen jaialdi bikaine da, bi partidu honekin, eta nik uste jendekre erantzun dula. Hemen gaine aurretik neska txikik ibili die, gaur afizioa handi ekarri duen bertara, eta oso politi onda ez, berein partidu eta eukiduen animoare bai. Bonboak ere ekarri dituzte, zaleek eta lagunek, eta Magi Barrokal ere hemen ondokoa da, Bergara ez da hemendik oso urrun, eta zaleak ere ekarri ditu eta berak ez ezik jaialdiko gainerako pilotariek ere nabarituko dute zaleen berotasuna, eta hori eskartzekoa da, eta Elgetako hitzordua urtero da, pixkanaka ari da egutegian finkatzen, bigarren urtea baitu lehiaketa honek hemen. Alaxe da ez, Elgetako udalak hoxe apustu egin do ez guregatik, eta nik uste pozik etortzen gala ez, pilotaleku ederra daukeu, hemen inguruko pilotarik Bergaratik, Antzolatik badauzkeu oso gertu gelditzen zaioala, eta nik uste bide hortatik seitzea denantzat izen daitekela berazgarrie. Magi Barrokal aipatu dugu, Bergararra dena, baina Magi ez ezik hemendik oso gertuko beste pilotari bat ere bada. Leire Galeano, Antzuolarra, eta hemen etxe ondoan, Bergara ondoan da Antzuola, eta bera ere
etxean bezalariko da gaurkoan, hori aipatu digo bere botillero Jose Mari Galeano gaitak 15 minutura jokatzea etxean aritzea bezalakoa dela, eta gaur beraz haiek ere zaleen eta lagunen berotasuna jasotzeko moduan izango dira, eta jaialdiari une batetik bestera emango diote hasiera. 3. puntua helburu 4-3 bikotek, 5. eta azkena lukete irabazizkero Ainhoa Ruiz da Infantek eta Leire Galeanok, eta eurentzat ere maila ona ematea kontu garrantzitsua izan daiteke finalera begira. Bai, batez nik uste partidu honetan lasaixo jokatuko duela, azkenen jaialdi huts bezala gelditu zaioalako, eta aukera polite partidu hon bat inda eta sentsazioak hartzen joatea, gero ere esan duzun bezala, binakakoa ere etorko da, eta pixkanak ere berriz maila hartzen joan behar da, eta Ainhoa eta Leiren kasun nahiko du ez, gaur sentsazioik bilatu, eta gero finala gertu dago, eta beti da ez, ona, azken jokatzen zuen partidu hortan, sensazioak onak izatea. Ados pilotako boskide lanerako prest, kantxaren ardira, Maili Barrokal eta Amaia Arrastia Gorriz. Natale Aramburu eta Olatz Ruiz de Larramendi urdinez eta epaile lanetan, Nafarroako Pilota Federazioko epaile eta Ados pilotaren ordezkari Maite Ruiz de Larramendi mugika izango dugu, bostekoa banaka-banaka 4 pilotariei, eta orain txapagora Maitek berak, kolore horriak hartu duela uste dut, Natale eta Olatz badoaz erreferarako prestatzera pilotalekuaren atzealdera, Mailik hautu du bere gustuko pilota, eta une batetik bestera emango zaio hasiera gaur arratsaldeko Elgetako jaialdi honi. Mailik Amaia Arrastiari pasadio pilota, eta aurkariek eskutan izan orduko berriz ere izango da pilota Mailiren eskutan, honek partidari hasiera eman diezaion. Olatzek pasadio pilota Mailiri, eta badator lasterkaldi txikian Bergararra sake ateratzera, zaleen txalo artean, eta atera du lehendabiziko sakea, doi pasadu Iruko Arrasto, Maidek ez baitu eskurik jaso, eta beraz saketik lehen tantoa Maili Barrokalek, laburra izan da, eta oso doia, baina 3 azara gogindu botea. Oso laburra ez, nik uste zuzten harrapatu gaitula dena ez, Maili zalea da sake asko aldatzeko, luze motz ibiltzen duen pilotari da, baina motzen uste bikote urdinek letzula espero ateratzea, eta ongi baliatu dolen sake hori. Eta gero bestetik aipatu behar, ez dugu sarrerakoan adierazi, baina pilotaleku bizia da, eta bizitasunak behar bada Mailiri mesede egingo dio. Lurretik batez ez, frontisen nahiko noble ateratzen da, baina lurre ikusten da brillo berezie badaukela ez, eta azpitik ibiltzen badabintza pelota min asko inditeke gaurkoan. Arratsaldeko lehen piloteo jokoan, eta lehen partido honetako bigarren tantoa. Amaiak lauter dira pilota baztertu, Olatzek kolpea tira bai, baina jasotzerik ez. 2 eta huts, eta Olatz ez dator lesio batetik, baina urte oso eman du Euskal Herritik kanpora Argentinan, eta pixkanaka ere ari da, negura begira prestaketa lan hori fintzen. Hori da ez, Olatzek azkenen urte guztie pilota biztakin ibili gabe behintzatan, trinketek eta badaude, eta paletan pixkoat ibili da, frontbolen beste pixkoat, baina egia da pilotan entrenamendu handik ingabe egon dela, eta pixkanaka hartu inbar da berriz erritmoa, eta eskuk jarri beharra dauzke ez, azkenen etorrita segidan partidu jokatutare eskuk desente sufritzen du, eta partidu gotan ongi etorreko zaio ez, berriz txuriz jantzi, eta pilotari sentitzen hasteko berriz. Sake hau luzeagoa, baina ezker pareta jo ostean txoste egin du pilotak, eta Olatzek kolpea tiratzeko ere ez du tarterik izan. Sakekin bihurri da bile ez, oso motzen txostan bile, eta arriskutsu hasiera hontan Mailin sakea. 4. erabidean Bergararra atera du sakea, hau aurrekoaren antzekoa, 4 ingurura ateratakoa, erantzuna gainean izan da, goiko lauztar arte aprobetxatutako kolpaketa, orain Amaia sartuko da, iaz egindako atxokora, eta azkenerako tantoa lortu du, erasora pasana izan du Natalek, baina lurrera joan zaio pilota. Erasora pasatzeko pilota zaie zen ez, azkenen asko erori den pilota izan da, nahikoa zen eramateko utxe indako edo alde indako pilota izan delako, eta hoitan nahikoa izaten da ez, altxatzen saiatzea eta aldela onera eramatea.
Berriz ere bat hor, Magi Sakera, aurretiaz aurkariei zehar begirada egin die, bakoitza nonden jakiteko eta sake geiztoa, luzeagoa eta behar bada baita baztertuagoa ere, erantzunik izan ez duena, 5 eta huts. Baineko hotz hasi da bikote urdinez, saketik mina hundi egiten Magi, olatz ezin jarriz, baina, bueno, ezkerrakin jarri da, baina beso hutsekin ez, hor gorputzekin ez dio batela hundu, eta zaila da ba, hola ba pilota berden jartzea ez. Eta bikote Gipuzkoar Nafarrak partidatetea erabaki du, garaia badute, pixkanaka joaten ari baitzai oraindik 22. urruti dago, baina lehenbailen konpondu behar dute eta horretarako eman dute lehendabiziko pausua. Bai, azkenen, bueno, hasiera hobe eman dio bikote gorrik batezen saketik mina hundi egiten hasi delako Magi, eta horrei ezin erantzunez ba, bikote urdinez, aukera hundi gabe natale momentuz, ba, saketik joan delako, eta gorrik aldiz, ba, bueno, eroso saketik minein, eta Maia ba, bueno, atzen momentuz lana hundi gabe. 4 minutu ez dira partida hasi denetik eta jada 5 toko zuloa zabaldu diete Magik eta Amaiak Ataleri eta Olatzi markagailuan, eta gehien bat Magi ari da hemen aldea ez hartzen diferentzia markatzen sakearekin, eta baita Amaiak urretiaz atzeratutako pilota horrekin ere. 6. sake ateratzera dator Magi Barroka, lau luze jarri du, baina baztertutako sakea izan da. 6tik Olatzek jaso, bat eterritik berriz ere atzera Magi Barrokalek edarki erantzun Olatzek, eta gainera Magiri sartzeko aukerak endu hori egin behar du, bestela aurrean denok baitakigu Magik gaitasun handia duela jokaldia bukatzeko, eta gero bitarditik bien tartera bideratu Natalek Amaiak aurreko pilota eraman eta gero, eta hor 3 tardi inguruan pilota asko baztertu zaio, eta makurtu eta saiatu bada ere Amaiak jasotzerik ez du izan. Bai, ikusten dena da erasorako pilotalekoa proposa dela eta defentsarako asko kostatzen dena ez, horre pixkoat azpitik moitu eta mozten duenen ba, zaitasunekin dabiltze, nik uste dut horre irristiken dulako lurren, eta bueno, erasoan lehen golpe hori ematen dunak ba, asko dauke irazie partiduntan. 1 eta 5, berriz ere sakera dator Natale Aramburu. Berriz ere lehen da bizikoz, gaurko partida sake baztertua, erantzunik izan ez duena. Bai, saketik Natalek hortan asko betu do ez, azkeneko entrenamentutan ba, komentario bera iken ibiliga, oso ongi sakatzen ari dela, indarra eman ez da batez ezkerparetan itxatxita sakatuz, eta bueno, hori gero partidutara ekartzen dunen, ba, oaintxe bezala basake oso ona ez, bere eskutik. Iragan neguan aipatu genuen, behar bada ez dela Natale saketik min handiegia egiten duen kuadroko pilotarietako bat, baina udaraz geroztik ari da. Ezaugarri hori hobetzen eta saketik hobekuntza nabarmena egin duela bistakoa da. Bai, alaxe da, eta bueno, hori entrenamendun lana da, konfiantza hartzea ere jokaldi horrekin minin ditekela, garrantzitsu ere bai, ze partidu ere, bueno, horreneko pilotaka da horrekin hasten da, eta alde hortatik ere, bai, hobekuntza nabaria dauke. Urrundik zirriz tatxokora Magik, Natalek jaso, bat eterditik atzera Barrokalek Olatzek ekarri, eta berriz ere aukerako garbia izango du Bergararrak, Zabalera, hor gainera etorri zaio pilota hanketara, eta punpalaster jotzen ahal egin duagatik ezin izan du Natalek pilota hori bildu, 6 eta 2, eta berriz ere ez partidan lehen da biziko aldiz, beste pilota baten bilabiatu dira Saskina, Magi eta Amaia. Bai, nik uste hor zalantzain dula Natalek ez, sotamanoz jotzeko autuein edo atzea pixkat pauso bat eman ez, eta azkenen erdibiden gelditu da ez aurrea ez atzea, eta justo momentu txarrenen jo dio golpea ez, eta hor, ba, bueno, botela izterren ematea, ba, zai ezen pilota hori. 6 eta 2 berriz ere, Magi sakera, luze, eta hainbeste ezkerparetarik harrapatu gabe oraingoan. Amaia gatzera, Olatzek astindu du, baina gehiagitxo goiko txapara joan zaio. Bai, horre ongi askatu du ez, bere zaugarritako bat da pilota fuerte jotzea, baina egia da, ba, bueno, guaine gehiagi ez, eta nik uste nahiko galtzai hasi dela hasiera hontan bikote urdine, erreztasun desente emanez bikote gorriri, eta marka gion da hon aldea, ba, bueno, beraiek bertan indituen bautxegite hoien emaitze dela ez. Berea du jokaldia, luze pilota alik eta gehien arrotzekoa, baina hau gehiagitxo joan zaio gora, hau
gehiagitxo harrotu du, Maiak berak ere bai, baina balekoa izan da, eta berriz ere orain Frontisaren erdiraxeago bideratutako pilota Olatzena. Atzelariak lanean aurretiaz Natale sartu da, baina berriz ere Eulatearrari utziko dio orain. Ark pilota jo dezan. Azkarrera itxatxi, arrastiak jaso. Natalek txokoan barrena luze. Magik zabalera, barruan da pilota, kontrakantxatik Olatzek bildu eta azkarrasko berriz ere bere lekura etorri, pres da atzelari nafarra, bien tartera, Magik jaso eta altuera pixka bat ematearekin Nataleri sartzeko aukera kendu, berriz ere utzi dute Lazkaotarra jokoz kanpo, baina ere atzera Olatz sartuko da, luze ezkerrera baztertutako pilota lauterditik Amaiak kolpea tire bai, baina kontrolik gabe goiko koltsoia zaratago joan zaio pilota hori. Bai, horre peliotaka da hona zen Olatzena, abiadurak imintza Frontiser den jota, eta horre ezkerrakin Amaiak oso moldatzen da normale, baina hor oso arro edo eskunik uste pixka kateatu intzaiola eta oso gora alde indio pilota horrek. 3 eta 7 Natale, dator sake ateratzera. Erdi-erdiko sakea ez, dubotearekiko tartea behar bezala neurtu Amaiak labur geratu baitzaio, baina jaso du. Maik atzera, Olatzek eraman, Barroka sartuko da berriz ere, txokoan barrena luze eta baztertutako pilota eta Olatzek altxatzerik ez. Bai, konfiantza gutxikin dabile horrezker horrekin ez, askatzen dio, baina nik uste gorputzekin gehiagin laundu gabe eta hor pixkoat asentatzea falta dula ez. Saketik mine indio horre bilatu dunen, eta guene ezkerrea bilatzen dunen zalantza desentekin Olatz bera, eta Mai hori ongi aprobetxatuz. Barrokalen izango da hurrengo sakea. Atera du, erdi-erdiko orain, ezkerpan eta Joarren asko erdiratu dena, orain berriz ere. Olatz bera sartuko da, Amaiak atzera. Baita Olatzek ere. Natale jaitsi, txokotik txokora luzte jokatu nahi izan duela esango nuke Mairen azkeneko jokaldi horretan, Maik azkeneko jokaldi horretan, baina txapara joan zaio. Ba, ezakitez, maten do txailkapena behidatuta ez zer jokoa, baina nik uste tentsioa onabari zaioala lau pilotariri, ez aske jokatzen nahi ez, urduri ematen du daudela lauek edo hankak behintzat ongi jarri ezinik, eta lasaixio jokatzea falta zaioala lauei ez. Utxegite desente bai erasoan bai defentsan, eta momentuz erritmoa hartu ezinik bikote bakoitze. Sake baztertua Natalek eta zuzenean tanto izango ba? Bai, beste sake hon bat ez. Ongi sartu duna ezkerparetan, hor Amaia ongi jarrita zeon, baina oso sake ona zen. 5 eta 8, lehiaz kanpoko partida ez da, puntua dago jokoan, 3. garaipena lortzen duen bikotearen zat, baina zuk esan duzunaren aritik jera badirudi partida garrantzitsua dela, oraindik laurak sartuta ikusten baitira partidan, alakoetan lasaiago jokatzeko aukera ere badu pilotariak, baina hemen inork ez du galdu nahi eta beste sake hon bat. Horrengoan Natalek eta dagoeneko hala egindako baditu 3 eta 3-ak era berean eginak. Bai, sake asko ez, hasiera hontan, bi aldetik Maik berak lortu itonak eta Natalek guain 3 ustez badauzkela ia sake ezin da ez, eta 6 tantotik 3 sakez lortu ditu eta hori asko da ez, partidun, hasteko. Hau ere ezkerrera, ezkerparetan jota erdiratu da eta Amaiak eramateko aparteko arazorik ez du izan, txokoan bertan utzi du pilota Natalek eta gero Maik atzeratu, baita Olatzek ere Frontiser dira, luze, irutarditik, irutardi ingurura Amaiak, kantxaren erdira berriz ere Olatzek, Maik paret pauso atzera egin ostean
Pilota luzatu eta are gehiago harratu gero, ezker paretan baztertzeko. Olatzek aukerakoa Natalek, kantxaren erdialdera. Erdialdetik txokora bizi eta indarrandian Maik. Olatzek jaso berriz ere aurretik atzera. Gainera bideratu asmotan Maik Olatzi eta lortu du bere helburua. Hor azkarregi etorri zaio pilota gainera Eulateko atzelariari eta azken unean eskuinez jotzeko prestegon arren ezkerrez jo behar izan du eta hor esku zaldatzeko tarterik ere ez izateak ekarri du pilota galtzea. Ikusten zen ez, abiadura handixegoak inoango zela hor Maik boterdin hartu eta frontixerdin jotzen duen, abiadura handik atatzen da, nik uste Olatzek horre pausu bat atzeago egon bartzula prest eta bueno, azkenen gaina etorri zaio. Maik sake luzea eta Olatzak ezin jaso, saketik min handia egiten ari dira eta partida saketik ari dausten. Gehiegi ez, bibikotek haidi esaketik min haundi egiten, baina bueno, nik uste atzelarin sakek batzuk eramateko oso zaiek izan du diela, baina nik uste beste batzuk eramateko modukoak bien sakek izan diela eta atzelarik dabiltzela ez, zalantza gehixokin. 10-6, lautantoko aldea markagailuan eta Maili Barrokal ostera ere sakera. Herriz ere labur, irutardiaz, iruko arrastoaz harago, irutardi inguruan egingo zuen botea, baina horrek ez du Olatzez ustean harrapatu. Txokoan itzi du pilota Natalek, luze gero, txokotik ezkerparetara Maik, Olatzek jaso, orain keinu Maik Amaiari Arellano arrasar dadin, berriz ere aukera garbia izan dezake Bergararrak, txokora moztu, Olatzek txokotik zabalera jokaldia, Maik kontrakantxatik bildu eta berriz ere, iruterditik Laura arrotu eta zabaleratu. Olatz Ruizte Barramendik, Amaiak bildu, horrengoan bien tartera Maik sartu beharra izan dezan, Barrokalek ezkerparetara, Olatz Ruizte Barramendik bildu, Amaiak jodu eta gero Aranburu katzera. Ongi bazartutako pilota eta lauterditik ezkerrez eramateko ez zinez egin Amaia Arrastiak, 7 eta 10. Natalek bazartutako beste pilota hon bat eta atzean egindako bere lehena orotara egin duen 5. Eta bazartutako pilota izan da. Konfiantza pixkoat hartzen duen Olatzek ez, nik uste eskukin hor da bilela igual balitek eretako gehixo jarri izana ez, eskuko hasiera ondan desente sufritzea egokitu zaiolako ere, etorrita zuzen, esku egin gabe partiduk jokatzea zelako erreixat, igual horrek eragine ere gozakaitz xamarraritzea, eta pixkat asmatzen duen ez, eskuntako gehiago dulare pixkat gozatzen eta partidun sartzen den. Ez da arraza izatentako hilera gehiegi jarri eta eskuan pilota behar bezala sartzea horretarako denbora behar da eta pilotaka da batzuk bederen jo beharra izaten da eta behar bada hori beharko du. Olatzek partida apur bat aurrera joan ahala behar bada eskuari ere hon egin dieza joke. Eta konfiantza azkenen jokatuz eta pilotan sartuz ez, hartzen da, azkenen partidu jokatu beharra daie, azkenen erretxe esaten da, baina urte bat kantxatetik kanpotea asko da, ez? Gero nahi izaten dut eta ematen du, pilotari ezan hortan, berdin bueltatzen zala eta ez ala, ez? Erritmo hartu beharra dago berriz eta erritmo hartzeare koste egiten da. Aurrelariek launa sakez egindako tanto eta hau ere oso gaiztoa Natalek ezkerparetara bildua. Berriz beste sake bat ez, laugarrena badauke, momentuz sartu diona. Ongi sakatzen nahi da, pilota baztertzen, baina Amaiak hor badaki ez, ezkerra berez oso sueltua dauke, ezker ona dauken pilotari da ez, eta normalen olako sakek eramaten ere badaki. 9 eta 10 partidan lehendabiziko etenaldia oraintxe eskatu dute Barrokalek eta Arrastiak eta entzun dituzue Armaien goialdetik bombo hotxak, Bergara ingurutik etorri baita kuadrilla bat, lehen partidan ere, honen atariko neskatxikien partidan ere alakoxe girotzea izan dugu, alakoxe musika holdea izan dugu eta baita orain ere pilotari eietzaiek aurra sarrera aipatu dugun bezala berotasunik faltako
Eta ea bada, bigarren partidaren bigarren erdia lehena baino hobea izaten den eta atzelariek konfiantza har dezaketen partida hein handi batean aurrelariek bideratu baitute euren tantoekin eta atzelariak ari baitira gozakaitzago lehen erdi honetan, sake bueltan kantxaren erdialdetik Zabalera jokaldia Natale Aranburuk eta zutenean tantoa Maili etzen bertan, baiz eta pilotatik urrun ere egonez, baina abiadura handian irten zaio pilota eta hor jasotzeko ez zintzuen ezer egin Mailik. Bai, oso jokaldi ona Natalen eskutik ez, Zabalen indako jokaldi bikaine, Maili jokuz kanpo utziz eta ez usten harrapatuz eta tanto ona bikote urdinentzat. Eta ekarri dute desabantaia, orain urrengo 10-6 izan dira lau tantoko zuloarekin, baina tanto guztiak bata bestearen segidan egin odotik jandizkiete eta partida berdintzea lortu dute Natalek eta Olatzek urdinek beste tanto bat jokoan partidaren 21 garrena honekin bikotetako bat iritsiko da aurrena lanerdietara txokoan jokaldia Natalek bertan da Maila eta pilota jaso ahal izan du atzetik etorriarren normabikoa gero Natalek Mailik kontrakantxaraino joan ostean bildu eta gero aurrean jokaldia egiteko aukera izan du Olatz Ruiz de Larramendik, baina txapara joan zaiobetzen aukera txarra jokaldia egiteko, baina goratxeago behar zuen eta hemen ikusi dugu erasorako eskerroneko pilotalekua dela eta aurrealdean oso bizi irten daitekeela pilota. Bai, ikusi da ez, bipareta hona zen Natalen eskutik oso ongi moitu do pilota, Mailik merituz defenditu do pilota hori, eta eroso aukerakoa galditu zaio Olatzeri, eta nik uste hor zalantza indula ez, txokoan utzi azkenen saiatu den bezala edo pilotaka da luzatu ez, eta zalantza txiki horrek eragindula azkenen txapara joan izana. Zenbait pilotariren kolpaketak berak eragin dezake zalantza, jotzeko garaian azken unen arte gordetzen baituzue batzuek egin beharreko ura, baina hor zalantza egin du Olatzek eta gero saketik Mailik berriz ere aurrekoetan baino laburrago atera du eta Olatzek ezin jaso. Bai, hala da ez, hor abiaduran ibiltzen duz pilota eta saiatzen za eskutatzen ez, azken momentu arte jokaldi hori eta batzutan horrek ere egiten do ez, prezisioan. Amaikana beraz, markagailuan sake atera du Natalek, Amaiak jaso, bien tartera Lazkaotarrak eta Amaiak ongi bildu eta atzeratu hor zortzobait gainera etorri zaio, baina behar bezala jasotzea lortu du. Aranbururentzat aukera, sokoan deja da, azkar abiatu da bertara Maili eta gero hor airez kantxaren erdialdetik Zabalerako jokaldi egin nahi izan duen horretan pilota ez du beharko zuken moduan eskuan sartu. Bai, nik uste hor Zabalean aizula ez, goleakin ikusi dizkiot azkeneko bi partidutan jokaldi bera indo eta ongi atera zaio hor Zabalen bolea hori ustea, baina nik uste goengoan atxe xamarren zitula hankak ez, eta egoki guazen igual keinu izana eta Olatzek dauken golpe horrekin, erasora pasatzeko aukera ere eukiko zuen. Atera duzakea Maili Barrogalek, hau ere gaiztoa, baina Olatzek ederki eramana azkar etorri da aurrera, pilotaren norabidea zein izango zen sumatu bezain pronto eta ederki jaso du. Eta Maili lehen pilotakatik bezala, agintari orain ere, bigarrena ekarri du Olatzek, hirugarrena ez ordea. Bai, mina hundi egiten nahi da ez, sandu abiadurakin ibiltzen bada hemen pilota mina inditekela eta Maili hori bikain aprobetxatu dezaken pilotari da ez, bere zaugarriri begira, pilota asko luzatzen duen pilotari da, azpitik ibiltzen duen pilotari eta hortarako aproposa da gaurko pilotalekue. Eta berriz ere, berdin duten ezkeroztik, aldetxoa atera diete, bi tantoren azena orain arte, baina Mailiren 14. tantonekin, gorrien 14. tantonekin, hirukoa dena, oraingoan beste sake gaizto bat, ezkerparetara gaizto jarria, ezkerparetan zehar gaizto jarri eta Olatzek hor makurtuta ahal egindu bada ere, esotzerik izan ez duena. Bai, hor konfiantza gutxi xamarrakin ez, gorputze
ongi jarri gabe, beso utxekin da bile, eta horre eskate geixo giratu beharra dauke, zankaldetik pilota hori eraman alizateko. Aurrekoa bezain luze hau, baina ez augarri berdinak izan dituena, geixiago erdiratu baita, hain berriz ere sartuko da Natale, aurretik atzera Maili sarreztabin, Amaiak eutxi, eta orain Olatzek izango du pilota arrotu eta astintzeko aukera baita egin ere. Amaiak jaso eta aukerako orain Natalerentzat. Zabalean bertan utzi du pilota, Zabaletik erdialdera bideratua hobe esan da. Olatzek baztertu eta Amaiak hainbeste itxaron izanaren ondorioz eramaterik ez. Bai, hor ongi itxein dio ez, asko baztertu da pilota, azken momentu arte ezker paretan sartuz, baina hor azken momentu ezin izan du pilota hori ezker paretetik atera. Natale Aranbururen eskuetan da pilota, berak aterako baitu ondorengo sakea. 12 eta 14 markagailuan. Sakea luze atera du, gainera etorri zaio Amaiari, baina ongi jaso du, azkenengo lauzar arte aprobetxatu ostean, berriz ere Maili kauko zuloko pilota eta aurretik atzera jokoa Olatzi kargatu nahian. Orain ezkerrera, Olatzek ekarri. Eta beste aukera garbi bat orain Zabalera, biak erdibidean harrapatu ditu, baina bietako inorrez tabiatu pilotaren bila. Bai, hor berandu xamarrez, nik uste Natalentzat luze xamarra zela pilotaka da hori, baina ez jakitekin Olatz hortzela berandu ez, horratzelarin lana da. Eta askotan errepikatzen du ez, garrantzitsua dela oso horratzelarik momenturo agintzea ez, aurrelarik asko eskertzen duen zerbait da. Momentu oro esatean on dauden, guk gero aukeratu ahal izateko ez, aurren sartzen gan edo beraiei uzten diun. Sakea laburragoa orain Mailik, autarditik Olatzek eraman, eta berriz ere atzera Natalek sartzerik ez, eta Olatzek abiatu beharko du beraz. Arrastiak atzera. Aurrera etorri da Olatz eta pilota derki baztertu eta tantoa lortu du, ari da. Geixiago astintzen orain eta gure pilota kada ona izan da. Bai, oso pilota kada ona zen ez, hor ezker pareten hiltzea jodun pilota kada eta Olatzek meritxuzko tantoa. Itantoko aldea markagailuan, 13 eta 15 eta hemen ez da oraindik ezer erabaki, Jera. Ez, irekitako partidu ez, saketik bikaidie mineiten, tarteka mina hundie, orduan saketik asmatzen dunak abantaia badauke, eta gero hor aurren Mailire guain gehiegi sartu gabe, Olatz geixio gozatzen nahi den hontan, eta irekie dau. Txokotik Zabalera ireki Natalek, eta hori ez du bildu. Maili Barrokalek, frontisean balekoa izan da, baina Zabaleko arrastotik kanpora egin du botea. Bai, hor gainen ez, nik uste txapa gainean izan dela, errepikapenen ikusi den bezala. Eta, 14 eta 15 momentu enten atzetik bikote urdine, baina bizik partidun eta aukerakin. 15 berdintzeko aukera orain. Natalek eta Olatzek. Atera duzake eta baztertutako hau ere, Amaiak saiterditik eraman, pisu handia izan arren, txokoan jokaldia Natalek, baina txapara joan zaio. Bai, lehen hori olako bat ikusi dut, eta tanto lortu do, baina guengoan geixio ajustatu behar hortan, txapara bete-beten alde indio ongindako jokaldia, baina sortik ez du izan kasun. Pilota besterik ez ditu galdu Lazka otarrak, eta berriz ere orain Maili eskura arma nagusia, sakea. Bai, gaina ongin hasten nahi da batezen motzen eta txostorren bile da bilkilako ez, eta hori nahiko zerosoa izaten da atzelarintza, ongi jarri ezinik ikusten dielako.
bien partera azkenean Olatzek berak jo du. Gainean izan da pilota eta gero berriz ere atzera Olatz zamatu nahian eta Natale jokoz kanpo uzteko helburuarekin. Luze eta baztertutako hau ere, Olatzek golpea tira bai, baina jasotzeko indar puska bat falta izan zaio, 17 eta 14. Bai, hor ezkerrakin ez, biek baztertzen asmatzen duenen atzelarik lan haundikin dabiltze, nik uste burulan gehiago dela ez, hor bueno, ezkerrakin konfiantza pixkoa galduta daudela biek, eta arrimatzen duenen, bueno, ia aurrelarintzat tantoa izateko bidea egiten duen. Hiru tantoko abantaia markagailuan, sake haure gainera etorri zaio Olatzi, baina ongi jaso du. Lauterdiraino atzeratu da. Maili pilota bertara baztertzeko Olatzek ekarri, berriz ere Maili aukerakoa. Bat eterditik Lauterdira moztu, Olatzek jaso. Maili Gormabikoa, iritsiko da Natale, eta Zabalean bertan luze utzi, eta azkenean bietako inork, aurkarietako inork, ezin izan du pilota jaso, zu esan dio Mailik Amaiari, baina Amaia berandutxo abiatu da, txoko aldera begira baitzegoen, eta hanka pauso bat falta izan zaio pilotara lentxeago iristeko. Bai, Natale meritu ez, biparetara ongi abiatu da, eta gero rindarrakin Zabaletik Zabalea ez, Maili pasata pilotaka da ona, eta Amaiak berriz baitzun espero ez, Natalen jokaldi hori eta tantona. 15 eta 17 beraz, atera duzakea. Natale Aranburuk luze-luze, 6-pik arrastiak jaso. Mailik aurretik atzera berriz ere, gainera etorri zaio Olatzi eta ezin bai, hor neurri hartu beharra dio ez, horre oso gertu gelditzen da, eta hor ikusten da azpitik jotzen denen gaine etortzen dela pilota, eta atzeaxio itxoin beharra daola ez. Zoru biziko pilotalekuek horixe dute, frontisean efektu bat hartu arren zorutik bertatik gehiago ibil daiteke pilota, eta pilotaleku honek horixe duenez, horretara den egoitu beharko dute, nola oraingo laurek ala geroko gainontzeko bibikotek. Bai, ez da errexe izaten ez, denbo gutxi ematen duen lurra izaten delako, eta bueno, defenditzeko lana asko zaitzen dielako. Txokoan jokaldia Natalek eta beste aukera garbi bat orain. Zabalera nahi zuen, baina ez hainbeste zabaleratu, eta gero kantxaren erdialdetik Zabalera Amaiak berak egin du jokaldia eta tantoa lortu du. Bai, bueno, nik uste horre Natalek ez aukera ona zeukela ongi iritsi da pilotara, eta berriz jokaldi ikia joan dela kontraerasoan Zabalen deja utziz, eta oengoan bueno, ez du lasmatu ez, aurrekoan luze bai, oengoan motzen txapazpira alde indio. Hiru tantora garaipena eta txapelketako hirugarren puntua. Mailik eta Amaiak, gaiztoa orain Mailik berak Olatzi gainera etorri asmotan, baina inbeste ere gainera etorri ez zaiona. Olatzek berak joko du orain, luze-luze biterditik. Biterterdira hor txostegin du eta pilota erdira etorri da. Olatzek beste pilotaka da luze bat, eta baita Amaiak ere. Olatzek jotakoaren ostean aukera izan dezake Mailik jokaldi egiteko, ez da ausartu aurrean jokoan hastera, urrundik jokaldia Amaiak baita txokoan bertan. Aranburuk ere berriz ere Lazkaotarra sartuko da, Zabalera, Amaiak jaso, airez sartu da Lazkaotarra, Bergararrak iruterditik atzera, eta Olatzek lauterditik. Laura, bere palanka baliatu nahian, herriz ere gauza bera, azkenean aurrera xeago etorrita, eta bien tartera pilota bideratuta, gero Ormabikoa Natalek, baina kanpora joan zaio, eta Mailik berak epaileak baino lehenago abierazi du kanpoan izan dela. Segundo bat geroago altxa du besoa Maitek, eta berriz ere aukera garbian
Huts egin du Natalek, lehengo bipareta ongi usaindu du eta hau Zabal ere egin joan zaio. Ogi moitu du pilota, eta merituzko defentsa erakutsi du bikote gorri, bai Magik hor txokoan eraman duen pilota zail baten eta Amaia arrastea Zabalen ere bai. Eta gero, azkeneko eraso golpe hortan, utxigatik joan zaio bipareta hori. Sake bueltan aukera Magik, bien tartera Natalek eraman. Magik txokotik Zabalera dejada, Natalek jaso. Kantxaren erdialdetik txokora elkarren segidako bigarrena jarraian eta lehenengoarekin tantoa lortu ez badu ere, bigarrenarekin aurkitu du saria. Dejada dotore bat, aurrena txokotik Zabalera Natale mugiarazi duena eta gero olatz oso urruntzen txokotik eta bertara iristerik ez du izan. Oso tantona ez, Maina Zabalen indun dejadaia oso nazen, Natalen meritu ondikin pilota zai eramando, gero oso aurren gelditu eta oso tanto polite. 21 eta 15, hautsa izan du Magik bere azkenengo sakea. Olatzek jaso. Arrokalek atzera, luze-luze. Ruiz Belarramendik berak, baita Arrastiak ere, atzelariak, agintari eta aurrelariak. Ikusleso azken bilodaka dagotan. Iparditik lau eta laurdenera Eulatearrak, Arellanoarrak jaso. Txokoan dejada Natalek, Magi heldu da eta orain Zabala zain dezan Amaiari eskatu dio, bere atzera etorri da. Baina Natalek atzeratu duen pilotaka hori jasotzea ezinezkoa gertatu zaio, nik uste Natalek berak sumatu duela biak toki zaldaraz dizezela eta azkenean lortu du helburua. Bai, ongi ez, horre autonazioan horratzen tanto egiten saiatzea, bik jokuz kanpo harrapatu ditolako, lekuz kanpo eta ona bere pilotaka da. 16 eta 21, hemendik aurrerako sake guztiak Natale Aranbururi dagozkio. Sakea luze zijoakena Magik eten du, beste aukera garbi bat sake bueltan, orain ere boleat sartu da Bergarakoa, txokoan dejada Lazkaotarrak eta tanto bizi-bizia eta ederki mugitua. Bai, oso hiru pilotaka da honez, saketik hasita sake oso nazen eta Magik hor bolea zautue ona izan da eramateko, gero moztuta Magik oso pilota zaiet, azkenen bat txokoan utzi duen horrek, ia boterik ez doin eta tanto ona Natalen eskutik. Ikusi dugu ale ere Magi oso pilotari saiatua dela eta beregatik pilota bakar bat ere ez duela eramateke utziko, azken horretan bote oso txiki egin du eta hor eskua sartzeko ere ia tarterik ez du izan bote txiki horren ondorioz eta orain Zabaletik Txoko aldera moztu nahi izan du indartxu eta txapapera joan zaio 22 eta 17, honen bestez bugatu da gaurko lehen da biztiko partida eta txapelketako 3. puntua lortu du Barrokal Arrastia bikoteak. Partida ona izan da eta bigarren erdiak asebete gaitu gehiago. Jera. Bai, nik uste horre eragine eukidula ez, pilota lekuri izin jarri zibili diela hasieran lau pilotarik, batez atzelari gehiago sufritu duela ez, horre hankak eta jartzeko garaien, abiadurak etortzen zelako pilota, eta aurrelari, aukera eukiduenetan bintzat joko bixie erakutsi duela, eta tanto polit batzuk ere ikusi dula beraien eskutik, eta emozioare amaieran eukido ez, eta orokorren partidu txukune esanen nuke ikusi dula. Eta partida hasierako tentsio azkenean askatzea lortu dute bigarren erdian lau pilotariek eta joko lasaiagoa egiten ikusi ditugu eta horrek zaleari ere gozatzeko aukera handiago emango dio. Bai, noski ez, hasieran saketik takada handi indue bi pilotarik ez, saketik mine egiten zuelako eta saketik sartzen denen hainbeste tanto pilota gutxi ikusteko bidea oten da ez, eta gero pixko bat berotu dienen eta pilotan hobeki haitu dien hortan, partidu politiagoa eskaini diute. Arnasa pixka bat berritzen utziko diegu, lehen da bizi estatistikak errepasatuko baititugu, Magik hainbat tanto egin ditu, saket 6, Zabalean beste 2 eta bana luze jota
eta dejadaz, eta beste lau ere bai atzean, pilota bakarra galdu du. Amaiak ere Maik beste pilota galdu du, bakarra eta 3 tanto egin ditu, bana atzean Ausaz eta dejadaz. Natalek ere tanto sorta handi bat egin du, Saketz 4, atzean eta zabalean Bina eta bana moztuta eta dejadaz, 4 galdu ditu eta Olatzek 2 egin ditu, bana atzean eta baztertuta, eta beste 2 pilota galdu, 15 minutu eta 59 segundo iraundu partidak, eta azkenerako garaipena eta txapelketako 3. puntua lortu dute Maili Barrokalek eta Amaia Arrastiak, Natale Aranbururen eta Gaurran Mendibururen ordez aritu den Olatz Ruiz Larramendiren aurka, eta orain behi bagoaz elkarrizketa setera pilotariek, gaurko lehen partidako 4 pilotariek, zer kontatzen diguten entzun beharra daukagu eta. Badoaz. Orain bai badatoz elkarrizketa setera irabazleak. Neskak hasieran partida gogorra izan behartzela zirudien, tentsioak lotuta ibili zarete lehen erdia, baina gero lasaitu zarete eta oso partida ona jokatu duzue. Bai, bueno, basegiun hasieratik naiz eta jokoan ez egon partio oso horra izango zala, ze Olatzek atzean asko ematen dau, eta basegiun hor lan zaiak egiko ginoala. Baina, bueno, nik uste gaur be Saketik eta Beloseakin asko asmatu hotela eta horre mina indotela. Pilotalekuak zola bizia du eta etekin atera diozu horri. Bai, esan duten moduan hori eskutik bizi irtetzaten pelotia eta azpitik ematen mazinoan pelota bizi irtetzen eta nik uste horrekin asmatu hotela eta gero beha maila atzean Olatzei eusten ondo ikusi hotela eta bueno, puntuakin oso gustora. Eta bestela ere lan oso ona egin duzu, erdi parera arte paretxu ibili zarete eta gero bigarren erdian zure tanto sorta luze horrek hautsi du partida. Bai, hori esan duten moduan, asean nik uste dut hor ibili gala pare gauta, ezin igual frontoira jarrita, ze gero be irrista egiten zen, baina, bueno, nik uste bigarren partean gehiago asmatu egula eta oso gustora. Eta Maia atzelari ontzat jokatzeko ez da pilotalekurik errazena, zoru bizia duen ez azkar etortzen zizaizuen gainera pilota eta hasieran lanak izan dituzue jartzeko, baina baina sendatu zarenetik aurrera partida ona egin duzuzuk ere. Bai, partiduan zehar nahiko tanto gondira Sakez, hori frontoia bazaia zen, baina bueno, hasieran ez nahi zartu ondo partidua, baina gero beto moldatu naiz. Eta aurrean beste jotzaile handi bat Olatz, badakigu kanpoan ibili dela, baina pixkanaka bere ohiko maila hartzen ari da. Bai, Olatz hori atzelari ematen dion atzelari bat da, eta bueno, jakin behar da haren pilotei eusten, eta hori izan da gakoa. Txapelketa polita jokatu duzu, aurrerako aukerarik ez duzu izango, baina 3 punturekin pozik izango zareten eskak. Bai, hori da, egon dira partidu batzuk zailagoak eta igual okerrago jokatu dugunak eta horregatik ez zera finalera iritsi, baina pozik egindako txapelketarekin. Hauza borre gozoarekin beraz. Bai. Edarki eskak, eskerrik asko eta zorionak. Esker. Hau esek garaien hitzak eta badatoz orain Natale Aranburu eta Olatz Ruiz Larramendi ere. Torkigu Olatz ere. Zer kontatzen diguten. Partidaren erdialdera arte oso parekatuta ibili zarete eta gero bigarren erdian Mailen jokoak hautsi du partida. Bai, bueno, hasieratik nik uste inkomodo ibili gala, baina blauek nik uste etzan bate sentsazio ona frontoien ezkeren bate guztuan nik uste kantxa jarri ezin da, eta bueno, nik uste orokorren fallo asko ditugula, eta opari asko eta hor juntza digula partidu baita. Zoru bizia du pilotalekuak eta hori biok aprobetxatu duzu egin batean, Saketik 4 tanto egin dituzu. Bai, bueno, Sakez nik uste ondo ibili naizela, esan gero ja jokun daula naizela bate komodo ibili,
baina izela guztua ibili, baina, bueno, saia hobea algen nahi jen da hoxe. Eta Olatz, ukatzean batzuetan arrotu duzu pilota, bigarren erditik aurrera nabarmenago behar bada, baina kosta zaizu partidan sartzea eta pilota lekura egokitzea. Bai, pixkat partidatik kanpo ibili naiz, frontoiak asko irristatzen zuen eta ez nintzen ongi kokatzen, eta baita ere eskuekin gaizki nabil eta pixkat beldurrakin sartzen nintzen, así que, bueno. Udako bitxapelketetan ibili zara, ordezko lanak egiten, urtebete kanpoan eman eta gero, eta bitxanak ari zara, zure ohiko jokoa berreskuratzen, denbora beharko duzu, baina partidak jokatzea da garrantzitsuena. Bai, hori da, urte bat ibili naiz jokatu gabe, eta arain bueltan ordezko lanetan ibili naiz, eta hori, egiten joan barko naiz. Hemendik aurrena negurako prestatzera, binakako txapelketa ere berehala baitator. Bai da, orain entrenatzea, prestatzea eta hurrengo txapelketarako. Edarki Beneskak, eskerrik asko eta altxaburua. Hauexek galtzaileen hitzak eta lau pilotarien hitzak entzun ostean, pixkanaka bagatoz gure komentario gunera eguneko bigarren eta azken partidaren atarian, bigarren hau finalistetako big jokatuko dute batetik, Ainhoa Ruiz Infantek eta Leire Galeanok, orain arteko partida guztiak irabazi dituzte hauek eta bostetik bosgarrena izan dezakete gaurkoan, eta bestetik Leire Oskoz eta Oiana Orbegozo parean, eta ikusi behar Leirek ze joko erakusten duen. Gaur Madrildik bertara etorri da, Elgetara Madrilgo fronbol irekia jokatu eta gero ia lau orduko bideia egin behar izan du, eta ea nola dagoen gorputzez eta jokoz zain bideia luzea egin ostean, baina nik uste Oiana Orbegozoren laguntzarekin moldatu egingo dela gaur Lanzarra maila ona emateko, eta bestetik garrantzitsua Ainhoarentzat eta Leirerentzat gaur sentsazio onak biltzea, garaipena zaharago finalea zain baitute datorren barikuan, Iera Iturriagaren eta Maite Ruiz de Larramendi Mugigaren aurka, eta bada zer ematen digun bigarren partida honek, esan bezala, Ruiz de Infante eta Galeano batetik, eta Oskoz eta Orbegozo bestetik, berehala gara partidaren hasierarekin. Arratsaldean berriz ere pilotazaleok Elgetako udal pilotalekutik, bigarren partidari ekiteko prest dira
Ainoa Leire Oskoz, Leire Galeano eta Oiana Orbegozo, azken sakenen bat atera nahi du. Aurrelari nafarrak partida hasi aurretik eta zalantzatxoa dugu ea nola hariko den asteburu guztia Madrilen fronbolean eman eta gero gaur oso bestelako modalitate bati egin beharko dio aurre fronbolean jokatzeak eta ezkerparetan jokatzeak ez baitute bat ere zerikusirik, fronbola askoz joko azkarragoa baita, gorputza gehiago bortxatzen duten mugimenduak izan ohi dituena, lautardikoaren antzekoa ezkerparetako disiplinaren batekin jarkaketa egin beharra bagenu, hori esango genuke, banakako jokoaren antzekotasun handiagoa duela fronbolak eskuskako binakako partida batek baino, eta ea nola moldatzen den, gera batetik, ia 4 orduko bidea egin behar izan duelako Madrildik ona, eta bestetik nekeak ere ea ez dion gehiegi erasaten Leireri, baina ona etorri denerako prest izango da. Bai, bueno, eskertu behar da ere bai esfortzu ez, berak gaur hemen egon naizun, bere CaixaBank txapelketako azken partidu hau jokatzen, eta bueno, bai bidaie luzea dauez azken Madrildik honea, baina bueno, espero du eraginik ez izatea, eta lau pilotari partidu eskaintzen duten. Eta garrantzitsua den beste kontu bat ere bai, pilotaleku azkarra da, eta horrek behar bada Ainoaren jokoari mesede egin dieza joke, baina Leirek aurrean aukerak baldin baditu, ez dut uste kikildu behar duenik gaurkoan. Bai, dudik gabe ez, nik uste Ainoantzat berantzat dela pilotaleku egokina ez, saketik mina hundien dezake bere sakea baliatuz, eta saketik ez bigarren pilotaka daun amaitzeko pilotaleku osoa proposa dela ikusi du ez. Norbaitei ongi egokitzen bazaio gaur pilotaleku Ainoari berari da, eta bueno, saiatu beharko du urdinek defentsa hona egiten, eta gero aukera balin badu erasora pasatzeko beraiek asmatzen. Eta bestetik, Leire Galean oso atzelari segurua da, ia pilotarik galtzen ez duen horietakoa, eta atzean Oiana, olatzen antzeko egoera batean, lesio luze xamar batetik bilabete terdi eman ditu, kantxetatik kanpo maiatzetik uztaila maieran arte, eta pixkanaka Oiana ere ari da. Zintzen eta negu luzerako prestatzen. Bai, hoi da, guain denai ongi ez, azkeneko partiduak jokatu eta pixkanaka kantxan ritmo hartza tokatzen da. Hemendik aurrea entrenamentu lan serioak etorreko die binakako txapelketa hori bikain prestatu nahien, eta espero duna da behintzat lesio aldetik eta eragozpenik gabe aitzea. Gaurko partida azkena beretzat, baina gero pilotaleku barruko lanaz gain noski, kanpoko lana ere garrantzitsua da. Negurako puntuan guztiak egon zaitezten eta batasako entrenamenduak ere horri izango dira, eta denek ere maila gorenean eman dezakezuen itxura. Binakako txapelketa horretan hasi da gaurko bigarren partida, eta atzelariak piloteoan nagusi, Ainoak izan du aurrez tantoa bukatzeko aukera bat, baina Leirek ongi jaso du eta berriz ere orain hasi da diferentzia markatzen abiaduraren poderioz bien tartera orain, eta Oianak jasotzerik ez du izan, eta bere buruaz damu da, ezin jaso izanagatik. Nik uste ez dela bakarrik jasotzea joan ez, hor txokotik txokoa moztea joan dela esango nuke. Azken momentun gaineankak hor pixkoat irristein dio, eta ez okillo pilota hori ez, baina nik uste erasora pasatu nahi zula ikusita Ainoa pixkate zahalerako pausua emana zegoela. Luze atera dusakea Ainoa Ruiz Infantek, zazpitik jaso eta kendu gainera Ainoari sakearen ostean sartzeko aukera Oiana Orbegozok, Leire gatzera, bien tartera Oianak, Leire sartuko da ezkerrez, irutik luze, irut tartita baztertutako pilota. Ainoak jaitsi, este aukera bat Otxandiarrarentzat ireki oraingoan, hanketara etorri zaio Leireri, jaso bai, baina biltzerik ez, bi eta huts. Bai, horra azkar erortzen da pilota ez, goain ikusi den bezala, eta gero hor zabaldu, ongi zabaldu du, bertan zen Leire ez, hor zabaletik zabale igual saiatu da pixkat norabidea aldatzen, eta azken momentu hortan, zabale aldein dio. Igarren tantoa beraz, bikote gorriarentzat bi eta huts, aurretik Ruiz da Infante eta Galeano,
beste sake luze bat, aurrekoa baino laburragoa ere. Oianak ekarri. Sake bueltan berriz ere atzera, baina aurrera xeago. Inoak Oianak mugitu beharra izan dezan batetik bestera. Leirek atzera eta baita orain Oianak berak ere. Irutarritik Leirek luze atzeratu. Horre txostegin dio pilotak Orbegoz hori. Eskoz sartuko da orain. Txokoko dejada ez da eraginkorra izan. Ainoarena jasotzeko aukera izan du Leire Oskozak eta gero beste Leire Galeanok aurrera etortzea erabaki du eta txokotik txokora dejada polita egin du, egin ohi duen horietakoa. Bai, horra, uste mali mazaio Leirei oso ongi bukatzen duen pilotari da ez, txokotik txokora dejada bikain maneiatzen duen jokaldi da, baita Zabaleare jokaldi eginez, eta bueno, hor aurren uzten bali madioa bikote gorriri pilota ba arrisko handia dauke bikote gorriek. Pilota Ainoaren eskuetan da eta badator bere ondorengo sake ateratzera. Entxaren erdira atera du, Orbegozok jaso eta arrotu. Ainoari sartzeko aukera etorretzekion eta berriz ere luze irutarditik laura atzera. Galeanok eutxi eta Leire Oskozi sartzeko aukera kendu eta gero berriz ere beste zafaraldi bat aurrera xeago izanagatik ere Orbegozok berak. Ainoak Leireri sartzeko agindu dio. Luze Antzuolarrak ezkerparetara hainbeste urreratu gabeko pilota. Orain ere bildu. Sojoan utzi du pilota Orbegozok, baita laburxiago Ruiz de Infantek ere. Oskozek atzera, Leire Galeanok ekarri. Oskozek bien tartera, bertan da Leire aurrera etorrita, baina bitik ongi azeratu du. Eta Horrainoari azkarregi etorri zaio pilota gainera eta jokaldia txapapera joan zaio. Bai, Ainoak nonbait sufritzen modu hortxe da ez, hankata azkar mogituta hor hiru inguru hortan, hanka geldin jodo eta pauso bat nik uste falta ez zitzaiola atzea matea ez, eta hor golpea azkar tira dio eta zeuskun behar bezala sartu. Bat eta hiru beraz, markagailuan Ainoa eta Leire Galeano aurretik izan arren orantxe izango dute diferentzia urrizten hasteko aukera. Oskozek eta Orbegozok beste pilota baten bila jo dute eta pentsa izatekoa da hau gorriena baino zerbait motelagoa izango dela. Bai, nik uste baietz ez, azkenen joku klase ezberdine due, gorrik bisitasune kimamin gehiago egiten due eta urdinek berriz, bueno, pilota geldoagoakin ez, eta bueno, alare tanto osona eskaini diute ez, erasoan bikaina ziren Leire gantxorrekin, Ainoak ongi defentsan lanen, eta gero bueno, bolea, azken aldine oso ongi sartzen nahi da bolea hori eskun, eta bikaine hor txosta bilatuz boleakin lortun tantue. Lau eta bat beraz, markagailuan aurretik Ruiz de Infante eta Galeano eta sake gaizto bat oraingoa. Oianak 6 erditik eramaterik izan ez duena. Indar handia zeraman eta azkar bildu da azkar paretara. Bai, ongi sakatutako sake izan da ez, hor ezker pareten hiltzea gelditu dena eta Oianak itxein dio, baina hor urruti xamar gelditu zaio pilotari eraman alizateko. Sake hau lehengoaren parekoa, gainera etorri zaio Oianari ekartzea lortu duen arren. Leirek ere ezker paretara bildutako pilota. Orain aurre aldera Oskozek aurretik atzera eta gainera orain sartu da lehendabizikoz partida honetan eskuinez Leire Galeano berriz ere Antzuolarra sartuko da
ezkerrez ordea. Orbegozok luze. Baita Galeanok ere. Oianak Zabalera atzerantzator Ainoa, pilota bildu eta gainera bote txikia egin dio gero Leire Oskozi. Leire Galeanok eskuin ez dio eta gero hiru tarditik lau tardira atzera Oianak beste zafaraldi are luzeago bat oraingoan bost tarditik Leire Galeanok ekarri eta haren ostean hirugarrena jarraian laburragoa izan bada ere aurreraino etorri da Leire Galeano atzera Sotamanoz eraman Oiana Orbegozok txokoko dejada Ainoak Leire iritsi eta Zabaleratu airez sartu da Zabaletik Zabalera indar handian Ainoa eta tantoa lortu du Leirek jotzeko aukera izan du baina jasotzeko hori ez hor bere burua lurrera botata egin du saiakera baina biltzerik ez du izan. Bai, tanto ona jokatu du ez, erasoan aukerakin, Oianak ere oso ongi luzatu du pilota, eta hor Leirek defentsatik erasora pasatzeko zuen pilota, bueno, hor Zabalea pixko bat, Zabaleagi batentzun joan zitekela, baina ongi Ainoa bolea bikain horrekin Zabaletik Zabalea, eta tanto ona. Saieta bat beraz, Ainoak Leireri itxaron dio, zapata zola gustitzera etorri baitira bi gorriak atxeden setera eta atera du. Ondoren gozakea Bizkaitarrak, Oiana Orbegozok jaso, Leire Galeanok atzera. Aztartutako pilota Oiana Orbegozok ekarri du, agiret sartu da gero Ainoa, pilota ireki Oianak eta Leire gazkarrera bildu. Agizabiden tartera gero Oianak berak ere, Leire Oskozek aukera, txokoan jokaldia. Txostegin dio pilotak Leireri baina jaso, Leire Galean hori baina jaso, Oskozek atzera, boleaz atzeraino etorri da, atzerantz etorri da. Ainoak jaso, Orbegozok atzera, Leire Galeanok ekarri, Leire Oskozek Zabaleratu, Zabaletik txokora jokaldia Ainoak, Galeanok jaso, bien tartera Orbegozok, gozatu gabaiko pilota egindako keinuak aditzera eman duenez, Zabalera jokaldia eta tanto eta behar bada hori egitea joan izango da nahita. Zalantzan geratu naiz zuzenean ikusi da. Bai, nik uste baietz ez. Eta errepikapenak nik uste adierazi duela nahita joan ote den horitxe bera egitera. Bai. Eta ederki atera zaio. Hoi da ez, nik batez bukaeran indun keinungatik ez, normalen hola ospatzen duzunen seinale botatako izaten dela ez. Bestela batzuta monoparkamen eskatzeko joera ere badau ez, baina oso ongi ikusi duen jokaldi izan da, eta hola eskatzen zunitea ez, Zabalen bikain indako jokaldi Oianen eskutik. Eta 2-6, berriz ere sakea hartu ahal izan du Leire Oskozek gorriek egindako hiru tantoren ostean, eta ara saketik berriz ere aurkariak nahasi nahian dabilelako zantzua nabaritu diogu Leireri, aurrekoa luze atera du kantxaren erdialdera, orain labur eta Leireren eskuina bilatzera. Bai, bueno, zatxarra ez, azkenen Leire ezkerra izan da askotan ezkerrea sakatzen diu, eta errestun arazo hundik ez du izaten, eta bueno, hori bilatzea da seinale txarra. Kontra kantxaraino etorri da, eta hor eskuinez jotzea besterik atzaio geratu. Txokorantzko dejada orain Oianak, eta hau ere tanto izan da, Leirek ezingo zuen harrapatu, eta Ainoa gertuago egon arren, ere ez da moldatu oso bote txiki egin duelako pilotak. Bai, oso zaila egin duen jokaldi ez, lehen honik uste azpira joan zaion baten hoxe saiatu dela ez, ezkerretik ezkerrea mozten azpira joan zaio, eta goengoa goenik zailegoa zen ez. Modu hortan txokoan ustea, ez usten harrapatu du Ainoa bera, eta bitanto jarraien, aurrelari hobenak desinatuko zitunak, Oianen eskutik. Eta orainak aso, lehengo Zabalerako jokaldia ongi atera izanak emango zion konfiantza. Txokoan beste saiakera, beste jokaldi saiakera zail bat egiteko, eta tanto izan da. Eta oraingo pilotaka da, oraingo tantoa urdinen laugarrena saketik lortu du Leire Oskozek zuzenean, ezkerparetara baztertua, eta Galeanok eramaterik ere ez du izan. Bai, ongi sakatutakoa, eta horra asko itxoin dio ez, eta ikusten da hemen itxoiteagatik pisu asko hartzen dula ez, aurreko partidun ikusi du ongi jarrita bazutenen
zailtasunekin hori eramateko, eta goengoan Leire ezkerra izan nik ikusi da ez, hor pisu hartzen dula pilotak. 4-6, sake atera du Leire Oskozek, azken unean eskuz aldatu behar izan du Orbegozok, eta horrek aukera garbia sorrarazti dio Ainhoa Ruiz da Infanteri, zaila zen baina Oskozek eramatea lortu du, eta gero kantxaren erdialdetik zabalera ohi duenez bizi eta indartsu ibili du pilota Ainhoak, eta Leire ez da iritsi, eta Oianak ere ezin izan du ezer egin pilota hori eramateko. Hortzien biek ez, ongi eskatutan ikuste Oiana lehenago iritsi da eta ongi iritsi dela, baina irriz pixkoare indo hor azkenanka jartzeko momentun, eta horrek eragin dion ikuste eraman ezin izan pilota hori ez. 7-4 beraz, bitantoko boladatxoaren ostean sakea berreskuratu dute Ainhoa Ruiz da Infantek eta Leire Galeanok, eta sake hau zuzenean bihurtu du tanto Ainhoak berak. Bai, eramatekoa zeuken ikuste hau ez, horre ongi jarrita zeon, eta hor pixkate askatu indio, eta igual gorkutzeatze xamarren utzi do ez, eta, bueno, tanto zuzena Ainhoan eskutik. 8-4 eta behar badain beste itxaron izanagatik ere, kolpea beranduago tira izanagatik, biltzerik ere ez du izan Oianak, hemen hainbatetan aipatu dugun bezala pisu handi hartzen baitu pilotak, eta beste gutxegindako pilota bat Azpeitiarrak orain, horotara 3. duela uste dut, eta sake hau laburragoa izan da, baina lehengoaren erakoa baztertua eta ezkerpareta handiago harrapatu duena. Bai, antzeko sakea zen ez, bietan emaitza bere izan duen sakea, eta oso antzekoa. Bederatzi eta 4, Ermaietatik antzun dugu, benga Oiana oiua zaleren batek egina Azpeitiarrari animo emateko. Sake bueltan indartsu eta azkar etorri zaio gainera pilota Ainhoari, eta horrek eragotzi dio jokaldi ahalegina egitea. Lehengoan zabalera Oianak nahita ari dira Leirek eskuinez sartu beharra izan dezan. Txokoan luze moztu Ainhoak, eta hanketara bideratu da izan denez Leire Oskozek jasotzerik ez, ezkerra sartzeko hastia izan du, baina indar handiegia zeraman gainean izateko modukoa izan zedin. Indar handia zeraman, eta horrek asko zailtzen du pilotak adaren usteko erantzuna. Batez pilota lekuntan ez, hortan zailtasunekin dabiltze, azkar etortzen da pilota gainera, hankatara jokatu ezkeo, eta hor oso zaila da defentsa lan hon bat inalizatea ez. 10-4 markagailuan, elkarren segidako 4. tantoa izan dute hau. 7 eta 4 boladaz geroztik Ainhoak eta Leirek, orain ere aire sartzeko aukera izan du, baina azkenean gehiegi txorori zaio eta sartzerik ez du izan. Leirek jodu, gero Oianak, eta berriz ere orain Antzuolako atzelaria sartu da pilota baztertu asmotan. Itarditik Leirek atzera. 3 tardira ezkerra baztertutako pilota, orain ere sartzerik ez Ainhoak, txokoko dejada Leirek, Leire Galeanok, Leire Oskozek jaso, eta orain Oianak atzeratu. Azkar etorri beharko du aurre aldetik atzera Galeanok, Orbegozo sartuko da. Ruiz da Infantek atzeratu. Oianak kantxaren erdira, Leire Galeanok ezkerrera, Oianak doi ekarri, eta gero hor dejada egin egiten du, baina bertan geratu zaio pilota. Bai, Leire oso ongi da pilota baztertzen, gaina ezkerretik ezkerrea azken aldin asko da jokatzen ez, eta oso ongi jartzen du pilota hor. Oianak nola askatu du pilota hori, eta txapa gainen abiaduran erori da, eta Ainhoak bai nik uste horre ez dela eramatea bakarrik joan ez, erasora pasa nahi izan du nortan utxeitea bilatu dula. Boteak joera natural hartu du gainera, ez du aparteko efektu ez ohikorik egin, baina hor behar bada efektua ematera joana izango zen Ainhoa, eta hortxe bertan geratu zaio aukera ona zelako. Bai, aukera ona bazen ez, etzen
hain arriskutsu pilota hori, baina ez eskun behar bezala sartu. 5 eta 10 beraz markagailuan, Leire aire sartu da oraingoan, barrura egin du pilotak, baina Galeano iritsi da, eta nola etxian kolpea iratzearen poderioz txapagainean jarri du pilota, ez da horretara joan egurata, baina oso zanto polita dera zaio. Bai, erne ez, Leire oso erne, horre jokaldi hona zen Oskozek txokoan utzi duna, baina Ainoangatik tanto zen, baina Leire oso erne, eta gero gaina eskuinekin ez, ozta eramando pilota hori, eta bueno, Leire berak etzun espero ez, Leire Galeano hortik atera eta tanto hori lortzea. 11:05, honen bestez iritsi dira lan erdietara. Gorriak sake laburra egin du Ainoak, baina pasa izango du hiruko arrastoa. Eta orain atzelarien arteko piloteo ikusten ari gara. Hiru terditik Oianak luze atzera. Galeanok ere bai, are luzeago. Lau terditik sartuko da Azpeitiarra pilota bazartu, baina ezkerrez edarki atera du. Ezker paretaren giratik Leire Galeanok, herriz ere luze atzera Oianak, kantxaren erditik orain kontuera handiagoarekin Galeanok, bien tartera jaitsi Oianak, eta Leire atzeratu. Leire Galeanok atzeratu. Aur Leire bioititugu kantxan, Oskoz aurrean bikote urdinean eta Galeano atzean, aire sartu da Ainoa, baina kontrakantxara joan zaio, aurrere egitik tira dio kolpea eta gehiegi eta gehiago doitu beharra zegoen jokaldi hori gainean eta barruan izango bazen, zaila izan da aurrenaino etorri eta halako jokaldi egitea, eta ez zaio batera, baina nik uste partida guztian zehar ari dela horren bila. Zenbait aukeratan Leireri utzi behar izan dio pilota pasaduelako, pilotak bera pasaduelako gainetik, orain sartu da eta ez zaizkio gauzak nahi bezala irten. Bai, beti bezala erasokor ikusten du ez, boleatze sartu da, gaintxoze bai, eta goen aukera ona zeuken, baina gutxigatik hor zabaleko arrastortan kanpora joan zaio. 6 eta 11 berriz ere aspalditxoko partez sakea berreskuratzea lortu dute urdinek, sakeari erantzun dio Leire Galeanok ia lurretik, kontrakantxatik kantxaren erdialdera bideratu du joko Ainoa Ruiz Infantek, bien tartera gero Leire Oskozek, Leire Galeanok jaso, eta horrengoan bipareta Lanztarrak kantxaren erdialdetik txokora Ainoa Ruiz Infantek, eta hor zuzenean tantoa lortu du jokaldi horri esker Otxandioko Bizkaitarrak, oso urdioa izen pilota hartatik Oian Orbegozo eta Leire Oskozek ere pilotaren norabidea galdua baitzuen erabat zabalerago harrapatu baitu. Zabalerago harrapatu baitu Ainoaren jokaldiak eta beste jokaldi praktiko bat eta polita hau ere, 12garrena gorrientzat. Bai, hor bipareta aukera ona zen, baina ez zaio nahi bezala atea eta Ainoai eskura uzten baldin badiozo gero kontraerasoan gutxitan barkatzen du. 12 eta 6 beraz, Zabalera iaz egindakoa Oianak, Ainoak bildu eta jokoa kantxaren erdialdera eraman, eta gero zirrizta garbia Oianak urrundi bototakoa, eta Ainoak eramaterik izan ez duena ezkerparetara oso azkar etorri da, eta kontrapausoan harrapatu du erabat pilotaka da horrek Ainoa, atzerantz egin du, baina ezin bildu. Ba, oso ongi moztutako pilota ez, eskuin ikusten da grazikin ateratzen zaiola pilota Oianai, sartzen nahi dela esku hortan ongi pilota eta goaingoan bikain moztu du. Beste kanto bat jokoan, eta hau eta sake hau ezin izan du eraman Leire Galeanok. 8 eta 12, ez du hainbesteko ezkerparetarik harrapatu hasieran, gero bazartu zaio eta horregatik eramaterik ez du izan Leirek. Bai, azkenen horre, ongi, nik uste ongi eta zaiola ez, konfiantza pixkoa falta igual hori eramateko, baina, sakeare intentzio guztikin Leiren eskutik. 8 eta 12, sake hau laburragoa, Leire Galeanok jaso, eta zenean Oskozek Orbegozok hori utzi dio, Ainoak atzera, Oiana Orbegozok ekarri, eta Leirerentzat aukera garbia, berriz ere bikote gorria agintzera
pasatzeko. Konpagira sartu da Ainoa, Zabalera Oianak eta hor ez ustean harrapatu ditu bi aurkariak. Bai, Oiana zulo guztik ongi bilatzen ez, guain hortxe zeon tantoa egi esan eta bikaine indun jokaldie. Bederatzi eta 12 beraz, Zabalean hausia izan du Oianak lortutako lehen tantoa eta sakera Leire Oskoz, sakera abiatu aurretik, beste behin Zapatazola guztitzera etorri da. Ainoa Ruiz Infante, Leire Galeanok pasadio pilota Leire Oskozi eta badator Laukoteko Nafar bakarra sake ateratzera. Sake gaiztoa, hau ere Leire Galeanok jasotzerik izan ez zuen. Sake ona iten nahi da Leire ez, Leirek normalen indar handik ez dio mate, baina bere sakeak ere evoluzioa izan do ez, leheno sozu zen jotzen zuen guen beti pixkat hor Zabala egiten dio potea eta zeharka sartzen do beso hori eta asmatzen dunen ezkerparetan osongi sartzen dore bai eta sake horrekin mine egiten nahi da azken aldi. 10 eta 12. Atera du sakea Leirek, hau erdi-erdira atera du. Galeanok ezkerrez ongi erantzun eta Orbegozok biterditik osterdira atzera karga. Jokaldia Leire Oskozek, Galeano abiatu da, atzetik aurrerako bidea eginda pilota eramatera, baina txost egin dio azken unean eta jotzerik ere ez du izan Antzuolarrak. Bai, oso jokaldi ona, alde batetik Oianak bikain luzatu du pilota eta gero aukerako galditu zaio horri esker Leirei eta txosta bilatuz tanto ona, eta ematen zuen bikote gorrik marka aiun irikita zeuken zuloakin, aldein zezakela eta momentuz bikote urdinek ongi eutxi dio eta berdinketan, tanto batea da momentu honetan. Eta hasieran aipatu dugun legez partida honek ez du sailkapenari begira erabakitasun ezer erabakiko, baina bibikotek helburu aski desberdinak dituzte. Leire Oskozek eta Oiana Orbegozok ligaskari amaiera polita ematea izango dute xede eta Ainoak eta Leirek begibistan dute datorren bariku arratsaldeko finala eta hartarako ere sentsazio onak bilatzea izango dute eurek helburu. Zabalera ireki du pilota Oiana Orbegozok nahi gabe, Leirek pilotako azken hartara iritsi baita oso behartuta, baina azkenerako tantoa lortu dute urdinek. Bai, oso ongi egin defentsa lanen ez, tanto hau horren erakusleia izan da. Leirek oso pilota zai eman duia pasata bolea horrekin eta Oiana berriz txokoan oso erne ez, eta defentsan indako tantoa izan da, eta 12 markagailu. 12 markagailuan, partidaren bigarren erdian murgildu berriak gara, tanto kopuru bera bibikote 22-ako, eta norka egiten duen, bebetik hartu du gantxorako aukera, baina sartzea erabakitasun handiarekin ari da jokaldiak egiten Leire Oskoz, Orbegozo gorengoan atzera, karga badarama pilotak, eta ondorioz Galeanok ezin izan du jaso. Oiana ikusten dik oso ongi ez, behar den tokin jarrita pilotari asko emanez eta berak sartu duen ikuste Leire bera partidunez. Eta guain pilotaka da bikaina izan da, gerri-gerrin jota, bai buruz gain pasatu do pilota hola jota, eta 13 eta 12 aurretik, eta momentun bikote urdine bere jokue oso onginez. Eta Maiteri etenaldi askatu dio Ainoa Ruiz de Infantek, atzetik aurrerako bidea eginda. Zekarten desabantaia erabat ezerezean utzi baitute Oskozek eta Orbegozok, orain urrengo tantoa eurek 5 eta 10-ekoan egin dute, gero 6garrena ere egin dute urdinek bi tanto elkarren segidan, bi tanto ez tanto bakarra elkarren segidan egin, eta gero
eta gero lautantoko boladatxo bat izan dute, baina handik aurrerako denak ere segidan egin dituzte eta atzeko aurrerako eginda gainditu dituzte markagailuan eta orain konfiantza handiagoarekin direla esango nuke Oskoz eta Orbegozo, bereziki Oiana erakusten ari den joko handiagatik horrek sartu baitu partidan lehen zeuk esan da bezala jera Leire Oskoz. Bai, nik alaxe esango nuke ez, meritxue beti askotan aurrelariri ematen diula ez, gu galako igual horra aurren asmatzen dunen partidu aldatzeko bide egiten duna, baina nik uste gaur Oiana hasieratik oso ongi aidela pilota, matetzere eskubi horrekin ez, ongi moituz eta gaina zulo ongi bilatuz, eta gaurkoan berak sartu dula bikotea ez, partidun. Eta bide batez, aipa dezagun, pozgarria ere badela Oiana hala ikustea, 2 hilabete pasatxo eman ditu kantxetatik kanpo lesio muskular batek jokatzea eragotzi ostean eta oraindik ere tartea badu hemendik aurrera, hemendik hurrengoko partidarako hilabetetxo batzuk izango ditu, baina ari da puntu hartzen eta gaur erabat ondo ari gara ikusten eta hori ez da inondik inola seinale txarra. Zalaxe da ez, azkenen gaina, zuntza usturak lexe txarrak izaten die, berriz errepikatzeko, horreuten dielako ez beti lata ematen, eta hemendik errekuperaketa onak jarraitzen duen, eta ikusiko du ez, entrenamentukin batea, bere maila emateko gai izanen da, eta bere maila ematen duen gaur ikusten nahi gain bezala atzelari bikaine daukeu. Eta gu Oianak izan duen lesio da hitz egiten ari ginen bitartean, tanto bizi eta mugitua jokatu dute amaiera arte bi aurrelariek elkarrekiko tikitaka bizian ibili baitira. Ainhoa eta Leire Oskoz aurrean elkar zein gaienduko eta azken unean Oiana aurrera etorri da, Leire Oskozi lagundu guran eta Ainhoa Ruiz de Infantek pilota atzeratzeko baliatu du, etorri zaion aukera eta sotamanoarekin biak buruz gain pasa ditu. Bai, ongi baliatu du ez, abiadura bixi-bixikin, biek oso aurren zeuzken gainea eta tantona. 13 beraz, desabantaiatxoa ekarri dute eta oraintxe izango dute ostera ere aurretik jartzeko aukera Arratiarrak eta Antzuolarrak. Orbegozo katzera, laburra egin dio Leire galean hori pilota horrek, baina aurrera etorri azken unean jasotzea lortu du. Orbegozo katzera, Ainhoak sartzerik ez du izango, baina eskuinez sartuko da Leire galeano, Oskoz egorengoan atzera. Ezkerrez Antzuolarra jaso eta jokari indarra eman Oskozek moztu eta tanto. Hau ere bizia izan da eta azken unen arte egin behar zuena gorde ostean, tanto ederra lortu du lantzeko pilotariak. Grazia hundikin etxitako pilota ez, indarrakin eta txapagain gainen, ia boteik ez doin pelota horrek eta defenditzeko ia ezinezko bihurtu da Ainhoantzat. 14 eta 13, beraz aurretik berriz ere Leire Oskoz eta Oiana Orbegozo eta aurreko tantonetan ikusi dugu Ainhoa gutxiagotan sartu dela eta Leire Oskoz eta Oiana Orbegozo saiatzen ari direla partida hasieran ez bezalako gidalerroa plazaratzen, Ainhoa gutxiagotan sartzen ari baita eta sartzen ari denetan ere behartuxeago ari behar baitu defentsa lan horretan. Nik uste hori Oiana meritu ere izan dela ez, pilotari eskubikin asko eman dion hortan, atzaixotik lanikia behartu dula bikote gorri eta aukera gehiago sortu Oskozeri ez, eta hola jardun du azkeneko tantotan eta aurpegiz, pilotalekuntan aurpegiz jokatzen dunak, abantai hori bado. Eta orain pilota bat galdu du hor nik uste arrotzera joan azela eta txapapera joan zaiola pilota. Hor ez da eskun behar bezala sartu eta guain antzekoa ez, ongi jarri gabe nik uste presak antxen golpea tiraz eta hori ikusi da ez, hemen atzen karga hartzen duen hortan ongi jarrita ez bazaude, pilotaik zaiek diela. Eta eskerroneko pilotalekua da Uerasorako, aurrena txokoan saiatu da jokaldiak egiten
Ainhoa Ruiz da Infante, Leire Oskozek saiakera guztiak jaso dizkio, baina gero atzera ritmoa aldatu du, aurretik atzera eta pilotak zolan beste behin ere karga handia hartu du eta eramaterik ez du izan Oiana Orbegozok eta orain sake bueltan beste aukera garbi bat, barrura egin du azkenean Ainhoaren jokaldiak, Leire Oskozek jaso, atzera etorri da Otxandiarra, baina jaso, Azpeitiarrak ireki eta hor bien tartera bideratu du pilota Oianak, alakoak beti dira zalantza eragile sendoak eta azkenean bietako inork ezin izan dio pilotakadari kolperik dira gainean izan zedin, pilota gainean izan zedin eta hor zalantza sortu die Oianak aurkariei eta azkenerako tantoa lortu dute urdinek. Bai, bi erdira botatzeko hori dauke ez, Areriongan zalantza sortzen duzula, hor nik uste biek pentsatu duela ez, beste joan entzela askotan gertatzen dena eta elkar komunikazio hori falta izan duela. Bia gainera elkarren oso gainean ziren, elkarren gandik oso hurbil eta azkenean bietako inork ezin kolpea jo, bientzat egokia izanagatik. Beste tanto bat jokoan, Ainhoak sartu nahi izan du airez, baina pilota gainetik pasa zaio eta azkenerako Leire Galeanok lagundu behar izan dio, Orbegozok berriz ere ezkerraldera gaizto, haren bere azken pilotakadaren errefera ere baztertua izan da Leire Galeanok baztertua hain justu ere eta gero hainbeste baztertu zaio pilota Oianari, non ezin izan baitu ekarri. Ba, ipena izan da ez, hor oso ongi jarrita zen, baino hor bai asko baztertu dela pilota hori ez, paretari txatxita gelditu da eta bueno, hor lantzaiek izaten die. Eta tantuaren ekimena ere hasieratik gehienean berea izan da, pilotakadarik luzeenak eta gehien arrotuak berak jo ditu, baina azkenean aurkariek egindako defentsa onaren ondorioz tantoa lortu dute. Ainhoa Ruiz da Infantek eta Leire Galeanok eta berriz ere tanto bakarrez aurretik dira markagailuan 16 eta 15. Leire ezkerrera bildu eta hor gainera espero baino arinago etorri zaio pilota Ainhoari eta horregatik ekartzerik ez du izan eta berriz ere ekarri dute alde Ñiminoa Oskozek eta Orbegozok, Hamaseinet, hemen ez dago antzematen erraza. Partidaren norabidea zein aldetarako izango denera. Bai, bueno, ikusten da ez, hor ezkerparetan mine iten dela, asko baztertzen dela non bat eta zaie dela defenditzeko, eta hori gehien aprobetxatzen duena mine iten nahi dela ez. Eta bueno, iriki partidue, polite, nik uste laueke maila polite ematen nahi diela, eta irekie bai, dudik gabe. Eta orain eraman beharreko sake utzi du eraman gabe Leire Galeanok. Bai, hau, bueno, honek, ez zeuken berez misterio handi, baina nik uste gehiagi itxoin diola ez, ezkerpareta hori jota golpea tiratzeko, eta, bueno, ez da eskun behar bezala sartu. Ezkerparetan jo ostean indar puska bat galdu du pilotak, erdiranzko norabidea hartu du, eta horrek berak itxaron arazi dio Leireri itxaron beharko zukeena baino gehitxiago, eta azken unean golpea tiratzeak azkenean akatsa ekarri du, Leire Galeanoren akatsa ekarri du eta berriz ere aurretik dira Oskoz eta Orbegozo markagailuan, ezkerparetara gaizto mozutako pilota Ainhoak, Orbegozok ekarri, Bizkaitarrak berriz ere zabaleratu eta Oskozek eskuinez zabaletik zabalera nik uste hor dejada aleginea egin duela hanketara etorri zaio, baina eramate hutsarekin ez da konformatu eta azkenean txapapean geratu zaio pilota. Bai, bigun xamar hor defentsan ez, ezakite erasorako zuk esan duzuna pentsatu duen dejada zabalen botatzea edo, bueno, kontraresan zerbait etorri ote zaion burure, baina zalantza egin duen hortan, ongi ez da eskun sartu eta indar gehiago hartzun pilota horrek txapa gainean izatu. Hau izan da Leire Oskozek galdu duen lehen da biziko pilota, baina lan hona egiten ari da eta lehen erdian agintari Ainhoa izan bada ere, bigarren erdian ari zaio aurre egiten Bizkaitarrari, sake bueltan aukera garbia eta jokaldi ona berriz ere Ainhoa Ruiz Infantek lehen da bizi
Atzelaria kargatu sake luze batekin eta ondotik sake bueltako aukerari muzin egin ezin Ainoak eta tantoa lortu du 18 eta 17 eta berriz ere gorriak jarri dira aurretik doi markagailuan. Ba, esan duna ez, partidu hasieran saketik asmatzen ez bazunde sake bueltan horra aurren gelditzen bazitzaion, ba, erasorako aproposa den hortan mina hundin zezakela eta guantxe, ba, hoxe erakutsi do ez. 18 eta 17 partidaren bukaera estu ari gara ikusten, erdiko sakea Ainoak, Oianak ekarri, antxaren erdi aldera Ruiza Infantek oskozek jaso eta gero txokotik txokora labur bietako inor, aurkarietako inor eletzebin pilota hartara berriz ere burutsu eta joko praktiko erakutsiz. Bai, aurrena hanketa oso ongi moitu do ez, eta gero berriz txokotik txokora ongi nik uste kasi ezker horrekin konfiantza gehiago dula askotan txokotik txoko uzten zabaltzen baino eta gaurre gehixoa bilatzen nahi da txoko hori ez. 19 eta 17 eta behar bada erabaki hor gerta liteke. Bukaera aldean Ainoa eta Leire zabaltzen ari diren alde txiki hau, txiki diogu. Aurreko guztietan, tanto batena edo birena izan baita aldea. Eta guztietan ere orain arte errekuperatu ahal izan baitiete. Oskozek eta Orbegozok aldea Ruiza Infanteri eta Leire galean hori. Eta ea bada, partidaren amaierak ze bilakaera hartzen duen eta orain lauterditik pilota ezoiko bat galdu du Leire galeanok, hor lehen Oianari pasazaionaren antzeko zerbait pasazaiola uste dut, ematera joan eta azkenean pilotaren kontrola galdu du. Bai, eskun ezin sartuz bezala dabil bukaera hontan, konfiantza pixka galdu dola ematen do, eta bizpairu utxe egite badauzke ez, gutxitan utxe egiten duen pilotari da Leire bera, segurtasun handi ematen dulako atzealde hortatik, baina egia da ba, azken txampa hontan, ba, bueno, pilotan bat erori zaiola. Bateko sakeak eta besteko orain galdutakoak baditu Leirek eta bukaera aldean zegonkorrago dabil, sake hau laburrago, Leire behartu nahian seguruenik horretaraxe joana izango zen Leire galeano behartzera joana izango zen saketik Leire oskoz, atzera etorri behar izan du Ainoak baina pilota bien partera gaizto bildu du, Orbegozok ekarri berriz ere bien partera eta aurrera etorri da Sotamanoz pilota horri erantzutera Ruiza Infante berriz ere txoko aldera eta gero airez pilota jausten erortzen ari zela sartu da Leire oskoz, oso jomolde edo jarrera zailean eta ezin izan du jokaldirik egin hanka geldian egin duia eta oso atzean zen eta gainera erortzen ari zitzaiola, pilota erortzen ari zitzaiola sartu da eta halako lanerako beharrak ez dira jokaldi ona egiteko erosoenak. Bueno, tikitaka bitxi-bitxin zebiltzen ez eta berotu indelan ikuste horre ikusita aukera eltorri zaiola eskure eta etzen aukera txarra, egia da gero Ainoare hor ongi jarrita zeola ez eta eramateko moduko izango zula, baina bueno, hor bere aukera baliatu nahi izan do, baina goengoan ba ez da txapa gainen izan. Eta orain azkar paretan jota indar handia galdu du pilotak Oiana sartu aurretik eta horren ondorioz espero baino askoz ere laburrago geratu zaio erantzuna Azpeitiarrari. Bai, ala da ez, horre ustezunaino joan da pilota hori eta indargabe gelditu da. Hauxe izan da beraz, Oianak ez Ainoa Ruiza Infantek aurratera duen azkenengo sakea. Leire aurrenaino etorri da eta aurretik atzera jokoa bideratu du azkenerako. Airez sartu da Ainoa, baina kontrakantxa zarago joan zaio, etzen aukera txarra. Airez partida amaitu nahi izango zuen, partida guztian zehar jokaldi horren bila gogotik ari baita saiatzen, baina hau txapapera hau kontrakantxara joan zaio, gehiagitxo altuera handiegia eman dio. Bai, horre berriz lehenoko jokaldi antzekoa ez, lehen hori bazu nola xegantxet sartutako bat justo zaleko arrastoan gainen ingurun induna potea eta goire utxigatik, baina alaxe izan da. 19 eta 21, hemendik aurrerako sake guztiak Leire oskozenak izango dira. Atera du lantzarrak, ezker paretara gaizto, Leire galeanok
aurrera etorri da ekarri. Zabalean dejada Oskozek, Ruiz de Infantek eraman. Galeanok airez sartu behar izan du. Pilota buruz gain pasa etzekion Oskozek eta gero segoko dejadarekin 20. lortu du Leire Oskozek berak. Bai, oso ausart eta oso ongi mugituz pilota ez, batez Zabaleko dejada hori oso ona izan da. Haino asko behartu du eta guaingoan dejada berez arroxa marra zen, baina txosta jotzea lortu du eta hori ja, komplikatu guazen Leirentzat hor balimazio onde zain. 20-21 eta partidaren bigarren erdian zehar legez bukaeran arte emozio izan behar dugu bigarren partida honetan, Jera. Bai, alaxe da ez, atzetik difuzte marka gaiun zati haundine, baina oso gertu ez, eta bukaerari alaxe izanen da. Partidako azken aurreko sakea izango da hause, 20 banako berdinketa ezartzeko helburuarekin atera du Leire Oskozek, Leire Galeanok eraman, eta Orbegozok 3 4 atzeratu. Leire Galeanok jaso, Orbegozok jentartera luze, Leire Galeanok ekarri, Oskozek atzera, airez sartu nahi izan du Ainoak baina ezin, Galeanok dio du horren bestez, Orbegozok atzera, Eirek ekarri, Leire Galeanok ekarri eta Leire Oskozei sartzeko aukerak kendu, bien tartera ezkerrean barrena luze Oianak, luze ez ezik gaizto ere bai eta azkenerako Leire kusaintzerik ere ez du izan. Bai, eskubi horrekin esan duna partidu guztintzear ez, oso bizi da bilki pilota gaur bai eskun. Behar bezala sartzen edela, sekretu guztik esan ez dituten askotan, baina gaur bakitako berrikin etorri ezela, eta nik uste atzutan aldatu behar da, probatu behar die gauzek, eta nik uste gaur funtzionatzen nahi zaiola ez. Eta maila handia erakusten ari da, laukotean onena bigarren erdian gehiago gozatzen hasi denetik aurrera bera izan da, Leire Oskozi ere ederki lagundu dio, eta orain 20 bana doazela hau ere aipatzekoa da, txalozarta luzea partidako azken sakearen atarian pilotazaleek, eta ea bada Ligaxako Udara CaixaBank lehiaketako Ligaxako azken puntua Zebikotek lortzen duen, bostetik bostak Ainoak eta Leirek irabazten dituzten, edo eta 3. duten Oskozek eta Orbegozok hor txokora naita joan da Leire pilota hori jaistera, Oskoz aurrere egizegoen eta atzera etorri denean erreakzionatzeko denbora tarte luzegirik ere ez du izan, eta azkenerako jo bai, baina ezin izan du behar bezala jo. Bai, horre nik uste utxein dula ez dela eskun ongi sartutako pilota izan, gaizki eman diola pilota horrei, eta olakotan gertatzen dena ez, zaienako isek izaten dien, nahi eta bota eta askotan tanto itea koste egiten da, eta nahi gabe egiten duzunen errexea lortzen da tantoa. Eta 22 eta 21, txapelketako Ligaxako azken puntua Ainoarentzat eta Leirerentzat, eta konfiantza handia finalera begira guztiak irabazita joango zaizkizue Agoitza, eta aurkari gogorrak izango dituzuela lehendik ere bazan egiten, eta gaur emandako mailarekin ere hori berretsi dute Ainoak eta Leire Galeanok. Bai, azkenen bereik izango de favorito ez, horretik irazitue Ligaxkan dauden partidu guztik, guk bakarra galduta, baina galdu ginen hori ere zehazki bereien kontrakoa izan zen. Beti, biek berea jokatzen duenen bikotea oso haundi egiten dulako, eta guk gurea oso ongin beharko garaipen hori eskuratzeko. Erreferentziak ordea nik uste ez duela balioko, ura beste pilotaleku bat izan zen, ostiralekoa Agoizkoa izango da, baina finala ere bada, eta finalek beti dakarte bestelako tentsio erantzi eta berezi bat. Eta gaina, partidu bakoitzen mundu bada, ikusi beharko da norbera nola ateratzen den da bakoitzek ze maila ematen duen, eta lau pilotarik ongi jokatzen balin badu, hortxe ongo da ez, txapela badenan eskura. Emankizuna amaitu aurretik baina, eta elkarrizketara jo aurretik baina partidako zenbakiak errepasatuko ditugu, Ainoak tanto sorta handia egin du gaur ere, Zabalean bi airez beste Zabalean atzera dejadaz eta sakez bina, Zabalean bat eta moztuta 3 pilota galdu ditu, Leire Galeanok 3 egin ditu eta 2 galdu, dejadaz, hausaz eta baztertuta bana,
Leire Oskozek egindakoak 6 izan ditu, 3 sakez, 2 moztuta eta bat dejadaz eta 2 pilota besterik ez ditu galdu. Eta Oiana nagusi izan da partidaren bigarren erdian atzeko kuadroetan eta tanto sorta handi egitea ere lortu du. Dejadaz zabalean eta atzean bina, bien tartela eta bazterdu eta bien tartela bazterdu eta moztuta bana eta 3 pilota galdu ditu. Eta azkenerako Doidoi 22 eta 21 garaipena Leire Ainhoa Ruiz Infantek eta Leire Galeanok eta halere partida ona izan da eta nik uste zaleek lehen partidarekin ezazik bigarrenarekin ere gozatu dutela eta hori benetan eskertzeko bat baiera. Ba, hala da, nik uste bigarren partidu honekin gozatu hartu duela, ez? Gauze oso politek ikusi ditu, jokaldik bai, atzelarik niko Oiana hobek ikusit gaurkoan ez, Leire bera baino, eta nik uste orokorren partidu politi eta emozioz beteriko eskaini dutela, eta ze kontatzen dizuen guain beraiek. Bada, zer kontatzen diguten eure, gatxeden hartzeko tarte pixka bat eman diegu eta usua berrituta datozkigun atxeden setera, euren testigantzak biltzera joko dugu orain eta bada, aurrena batzuek eta gero besteek ze adierazpen egiten dizkiguten. Badatoz elkarrezketa esatera Ainhoa eta Leire Galeano hurbilduko natzaile orain eta bada zer esaten diguten. Neskak azkena zenuten hau finalaren aurretik, sentsazioak biltzeko eguna zen beraz gaurkoa eta bikote gisa bikain funtzionatu duzue. Bai, hori da. Naiz de finalean ja sailkatute egon, partidu aukera bat zan, sentsazioak hartzeko finalerako. Gero normalean ez diren iten gauzek, saiatzea behintzet ez. Eta horretan ibili gara, usteote apurtxoet nervioa ez dugule haukin, eta hori igerri da. Baina, hautsin dotxegu, eta azken finen, garaipena lortute be, konfiantza puntu bat gehiago finalerako. Pilotaleku azkarra da eta horrek zuri mesede egin dizu inori egitekotan Ainhoa eta jokaldi asko egin dituzu, aurrean Leirek ere batzuk jaso dizkizu, baina horretan ere saiatu beharra zegoen eta funtzionatu dizute jokaldi gehienek. Bai, hori de, pilotaleko azkarra zan, alan dabe atzerak egin behar zinunean, apurtxuete laban iten nauen, da horre apurtxuete konfiantza barik egonaz. Gero ja, hankak apurrete bustita gero, horria hobeto, baina, horre nik uste dut Oiana be oso ondo ibili dela, berantzako be eskumagaz asko join dotxe, eta pelotaleko honekin, eta pilota bizi batekin, horbe bera oso ondo ibili deatzean, baina, nik be, indakoaka esposik. Eta Leire lehen partidako atzelariek ere gauza bera esan digutez, eta hau justuentzat jokatzeko pilota legurik errazena, atzean kargandia hartzen du pilotak itxaron ezkero, eta batzuetan pilotak ez ustean harrapatu zaitu, baina hala ere ongi luzatu duzu pilota. Bai, sekulen eukan jokatuta hilgetan egixe esan, baina hori lurra bainota dut pixka eta labandu itxese bala, eta aldortatik ez nahiz oso gustora ibili, baina, gero atzetik faiau ditut batzuk, saketan eta Leirek sake honak bota ditut eta kostau jasotzia, eta bestela saiatu nahiz alik eta geixen agrimatzen eta alik eta geixen asmatzen, eta behintzet indakoakin gustoa. Eta bigarren erdian bereziki Oianaren jokoak pilota biziago bat kantxaratu duten ez gora egin du, baina ongi hautsi diozu. Bai, bigarren partian mina hondi zein dozkue. Hasieran bai hasiga komodu hau, baina gero erak hobeto hasi dira, asmau da beta kostabin jakue bueltia ematia. Eta hori, bai, nahi behatzean pelotiakin kostau jatu, atzetan agarpa dozt. Baina, gero Ainhoak aurrean be asmau dau eta lortu, puntua lortzia, bentzete finalerako sensazio honekin jutia. Ligaxan guztiak irabazi dituzue, eurek galdu duten bakarra zuen aurka galdu zuten, baina finala beste historia bat izango da eta aurkariak gogorrak izango dira, Jera eta Maite ezagutzen ditugu eta haiek ez dizuete lana erraz jarriko. Bai, dudabarik, finala ben ikuste dute oso gogorra izango dela, eta berre partido hona itxen duen, eta kantxara be ondo sartzen gan, eta irabazteko aukeria daukun. Edarto baneskak, eskerrik asko eta barikun arte. Bai, eskerrik asko. Hauexek irabazleen hitzak eta badatoz galtzaileak ere, hemen dira Leire Oskoz eta Oiana Orbegozo.
Neskak bigarren erdian zuen jokoak gora egin du eta pare-parean ibili zarete azken tanton arte eta pena Leireren azken ies egindako horretan jaso ezin izana Leire. Bai, arras partio horra izan da, beraiek era arras ongi gaitu dire, guk ere gure jokoa ongi dugu, baina azkenean pues, tanto batengatik gantzaigu. Baina txapelketaren balorazio ona egin beharko da. 3. puntua ez duzu lortu, baina bikote gisa gaur ondo aritu zarete. Bai, gau egia esan arras ongi gaitu gara, puntu batengatik ez du irabazi, baina bueno, hola da. Pilotaleku azkarra izateak Ainoari mesede handiago egin dio zuri baino, aurrean jokaldi asko egin ditu, baina zu ere ez zara kikildu eta jokaldi batzuk ere egin dituzu. Bai, Ainoa arras ongi gaitu da, baina bueno, nik ere tanto batzuk indizkiot aurrean eta biek arras ongi gaitu gara. Eta Oiana, partidaren bigarren erdian pilota bizixiago bat kantxaratu duzuenean zure jokoak gora egin du, gehiago astindu duzu pilota eta atzean Leireri lan handiago eman diozu partida hasieran baino eta gaur zure izena nabarmendu dugu erretransmisioan zehar partida oso ona jokatu duzulako. Bai, behaiek pelota bizixegoekin hasi die eta guk, saketik hasita Ainoak mina handi ditu horrekin. Eta guk pixkat baxuxo hartu da baseran, eta ikuste genuen behaien pelotakin tantako egite genitula eta behakin gelditzi aukera dugu. Eta nik uste hor asma dola eta behintzat iztu hau honda. Leire Galeanok ere komentatu digu, pilotalekuan zam hartzen duela pilotak zoru azkarra duelako azken unen arte itxaroten baldin bazaio, horrek ere lanak eman dizkizu jarri ezin da ibili izaren boladan hasieran, baina gero bigarren erdian ederki aritu zara eta gaur oso partida ona jokatu duzu. Bai, egin esan eskubikin desenteko zaudet eta sake toixek sartu izkit eta horxe ez, baina gero Leirek aurrenean asma dut eta neke pixkat pelota astindu dut gaurko hontan da, holaxe bukatu. Eta bitxanaka bazoaz lesioa azten eta maila hobeagoa ematen. Bai, lesioa nik uste ja azuta dola, buru lana gehiago dela, eta aurreak bai. Azkenan Leirek aipatu du balorazio positiboa egin behar dela txapelketaz eta Bibondurekin besterik izango ez bada ere lan hona egin duzuen eskak, pentsatzen dut harro izango zaretela egindako lan horretaz guztiaz. Bai, harro hau egindako lanakin, gau puntu batengatik han izan dugu irabaztia eta bai. Eta gero ere etorriko zaizkizu aukera gehiago, hemendik aurrera txapelketak ere badira eta eskerrik asko neskak eta altxaburua. Esker mira honitz. Hauexek Leire Oskozen eta Oiana Horbego zoren hitzak eta orain bagatozgu elkarrizketa postu honetara, Ligaxa eta Elgetako jaialdia amaitu dira eta orain udari bi jaialdi, udako denboraldiari bi jaialdi geratzen zaizkio, datorren ostiralean lehendabiziko aiera, Agoitzko toki eder pilotalekuan izango den Udara CaixaBank lehiaketaren finala, batetik gaurko bigarren partidako irabazleak, Ainoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano eta bestetik zuek Jera Iturriaga eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika, txapelketako ligaxan zehar zuek izan zarete bikoterik erregularrenak, galdu duzuen bakarra zuek Ainoaren eta Leireren aurka galdutako hori duzue, eta eurak guztiak irabazita joango dira bertara, eta favorito ere behar bada gehiago eurak izango dira, baina lehen esandakoaren aritik ez du zer ikusirik izango ligaxakoak eta ostiraleko finalak. Espero ez, hori ala izango balitzuak gure alde eroriko zelako ez, baina nik uste zuk esan duzun bezala zerbaitik irazi dituela partidu guztik, guk gutxigatik badare beraien kontrakoa galtzea egokitu zitzion, eta nik partidu irekia ikustet ez, ongo da pixkoat lauek gure maile ematen duen hortan, zeinek asmatzen duen gehiago ez. Eta hemendik aurrerako lanak ere badituzue, Leirek eta biok udako bigarren finala ere jokatuko duzue Astebi Barru Dona Marian plazaz-plaza lehiaketan, eta uda borobila izaten ari da zuontzat, borobiltzeko txapelbiak falta. Bai, ala da, finalen sartzea gauza hundie da ez, azkenen maile altu edau, borroka asko inber da finaloitan eoteko, eta udako bitan finalen eotea gauze hundie da, eta borobiltzeun txapelen batekin ez.
pausos joan beharra daukagu ordea, eta lehen hitzordua berriz ere gogoraraziko dizuegu agurtu aurretik. Datorren ostiralean izango da Udara CaixaBank lehiaketa honesen finala agoitzen. Egun ez ohikoa dugu, normalean asteburuaren barruan programatzen baititugu partidak, baina Agoizko festetan ostiral arratsaldez programatzea erabaki dugu. Agoizko toki eder pilotalekuan izango da esan bezala ostiraleko jaialdia, arratsaldeko 7:00 hasiko da, eta finala besterik ez du hartuko jaialdi horrek, batetik Ruiz de Infante eta Galeano, bestetik Iturriaga eta Ruiz de Larramendi Mugika, eta partida hori bertatik bertara ez ezik, 11 telebistaren bidez ere zuzenean jarraitzeko aukera izango duzue, ala nahi izatera, eta bestela Agoizko toki ederren bertan ere izango duzue zuzenean horretarako aukera. Besterik ez gaurko zelketatik pilotazaleok, plazer baduzue ostiral arratsaldera arte beraz. Ongi izan eta datorren astera arte. Arratsalde ona pasa.